Naiz Irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, ongi etorri bigarren kafera, edo laugarren kafera. Inari gabe geratzen ari gara, ostegunean hasi ginen ofizialki inauteriak ospatzen, eta gelditu ere egin gabe ibili gara azken egunetan. Nekatuta gaude ez dizuegu gezurrik esango. Mozorrak ere eska xamarrak jantziko ditugu gaur. Irudimenak ere baditu bere mugak. Parea, Coca-Cola eta barea. Mozorren kontu alde batera utziko dugu, bai, hartzazue deskantxo txiki batek, gero 12 berriro ere txaranga etorriko da gurera, eta gure bila, orain beste zerbait ospatu behar dugu. Bai. Gaur, urte berri txinatarra da, konturok ezpazarete, inauteriak eta kontu guzti hauekin batera. Badakizue urtero data desberdinetan ospatzen dela, Txinan erabili oiden egutegiaren araberakoa da. Eguzkiaren eta ilargiaren fasetan oinarrituta. Ea ondo esaten dudan, bigarren hilberrian hasten da neguko solstizioaren ondoren 15 eguneko iraupenarekin. Neguaren amaiera markatuz eta urte berri bati hasiera emanez ilargiaren egutegian. Iaz, sugearen urtea bazen, aurtengoa zaldiarena da. Txinatar kulturaren imaginarioan tradizio luzea duen animalia. Baina zer esan nahi du horrek? Astrologo batzuen arabera, gure ideiak eta interesak berritzeko datorrela zaldiaren urtea eta ekoizpen, ekintza eta mugimendu etengabearen aroa izango dela. Eta zaldi zuri bat zaiduen azaroa harimauarekin. Tira, giro honetan, hemen doa lehenengo efemeridea, duela 926 urte, 1600 urteko txaila mazazpian, Erromako inkisizioak sutan errezuen eguzkia izar bat besterik etzela, adirazi zuen Giordano Bruno. Teologo, astronomo eta matematikaria Kopernikoren eredua hobetu zuena, heresiaz kondenatu zuten. 8 urtez eduki zuten espetxeratua, epaiketan antolatzen zen bitartean, Veneziako auzitegiaren behan, blasfemia, heresia eta inmoraltasuna egotzita. Baina epaiketan bere ideiei tinko utzi zien Brunok, azkenean esan bezala gaurko egunez erre egin zuten. Zugarritan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Beste astronomo bat gaurko egunez hiltzen Lambert Adolphe Jacques Tele, estatistikari, matematikari, astronomo eta naturalista begiara izan zena, demografia zientziaren aitzinaria. Berak sortu zuen Ketelet indize, edo gorputz masaren indize, GMA, pertsona batek bere altueraren arabera zein masa eduki beharko luken osasuntxo egoteko kalkulatzeko erabili izan dena. Handik urtebetera hiltzen Friedrich Wilhelm Argendaler alemaniar astronomoa, izarren posizioak, magnitudeak, distilak eta distantziak neurtzeko metodoak garatu zituen. Izar aldakorrak aztertzen hasi zen lehen astronomoa izan zen.
izarrei abesten dien gizon hau gaurko egunez zaio zen Edward Christopher Sheeran. Ed Sheeran izanaz ezagunagoa. Britainiar kantautoraren urtebetetze eguna da gaurko. 55 urtebeteko ditu. Gazte da oraindik. 2011an bere kasa epe bat argitaratu ostean disketxe batekin sinatu eta 2011an bere lehen disko luzea argitaratu zuen, urte hasiera eta urte amaiera baliatuta, eta sekulako arrakasta izan zuen. Bere bigarren diskoarekin abesti honenaren Grammy sari irabazi zuen. Ordutik disko ugari argitaratu ditu, eta abenduan kontatu zuen eiek dizeneko disko bat prestatzen ari dela, bera hil arte argitaratuko ez dena. Bertan, 18 urte zituenetik hiltzen den arte idatziteko hainbat abesti agertuko mendira, bere emaztea arduratuko menda argitaratzea. Zer raroa, zer gauza. Biziri balima dago, ez da? Emaztea, bai. Zagatik. Emakoak gehiago bizitzen gara. Ja, Ez eta, gauza oso raro bat iruditzen zait, gero komentatuko du. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is... Hainbat urtetan streaming plataformetako abeslaririk entzunena izan da, baina azken urtean postuak endu diote eta artean indar handia hartu duten beste bi artista daudelako, Taylor Swift eta Bad Bunny. Guk beste abeslari eta musikari ospetsu batzuk aipatu behar ditugu. Adibidez, gaurko egunez jaio zen Taylor Hawkins estatuatuar musikaria, Foo Fighters taldeko bateria jotzailea. 2022an hil zen, 50 urte zituela. Eta egun eta urte berean jaio zen Billy Joe Armstrong estatuatuar punk rock abeslari eta konposatzailea Green Day taldeko abeslari eta burua. Zenbat aldiz kontatu dugu da Green Day handango gaztetxean aritu zela jotzen. Don't want a nation under the new media. And can you hear the sound of hysteria? The subliminal mind fuck America. Welcome to a new kind of tension all across the alien mission. The days are meant to be okay. Television dreams of tomorrow. Baina guazen klasiko hauetara. Gaurko egunez zendu zen Thelonious Esper Monk 1982an. Estatu batuar jazz piano jole eta konposatzaile bat izan zen, era berean bebop jazz musika estiloaren sortzaileetako bat izan zen bera. Pasaden urtean Zuribeltzeko teklak sekzio bat eskaini genion bigarren kafean, gogoan duzue, bere musikalan ospetsuenen artean daude Epistrophe, Around Midnight, Blue Monk, Stride, No Chaser eta well, You Needn't daude. Esaten da Duke Ellington musikariaren ondoren grabaketa gehien egin zituen jazz konposatzailea izan zela, baina bueno, ñabardura txiki bat, Duke Ellingtonek 1000 konposizio ingurutik gora sortu zituen eta Monkek 70. Musika honek ajeari buelta emateko balioko du akaso, baina ziur gorko gonbidatuek ere lagunduko digutela horretan. Kepa Iribarrekin bere bigarren eleberria den Erleen azken ziztadaren inguruan ariko gara. Eneko Iturri Otamendik Burdinbidearen Euskal Museoko zuzendaria den Juan Jolaizolarekin egindako elkarrizketa entzungo dugu. Izortze Santin Gomezekin zientziaren alorreko ertz ezberdinak jorratuko ditugu. Eta hori guztia gaurko mozorroa jantzteko une eritsi bitartean. Ba entzuleo, kotxaiak 17 ditu gaur eta asteartea da. Asteartita gora inauteriak, ongitorri guztioi. Bigarren kafera, naiz, irratian zarete.
zuekin Jaun Andreok, pum, edo trapata. Julen Goikoetxe Arbegozo, egunon. Baita zuei ere galdera bat asteartita zer da azkar pasatzen den asteartea? Eti guau. Eta zuekin Goiuri zei Zarandia, egunon. Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Elurbide eta hementxe gara. Asteartita honetan, zesango dizugu, ajean, agian, nekea, inauterien poza, inauterien gertatzen diren eta hain pozgarriak ez direnak, denetarik egazaten delako. Baina hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan etorri gara. Otsaiak 17 ditu gaur, eta gu hiru hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Bai, izango zuzera, besti hau, behar dut atera, pixkat inauteritako girotatik momentu batean mintzat. Zer irratxagat egitea, inauteri giroan, baina inauterian egon gabe, ikuste egiten da. Beraz, disoziatu ingo du pixkat. So when I'm all choked up but I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down. Julen Goikoetxe Arbegozo, altzaburua abestuna etortzen bare. Lanaz euskau, Buru altxatzeko. Berez pixu asko buruk eta ja... Eta abestuna etorrita gure eskatzeko asko eskatzeko, Saldutako prezioa, txikor. Bai, eta hoi patza baldin maue, ondo. Maite dut aprestaldakek. Bai, eta besteik ezin izan da gaur inauteri giron. Eta beti gertatzen zait gaurko egunez, aste arte buelta honetan, zakizui akasoti ezberdin gertatuko zaizue, baina, bueno, egia da, parranda gehiago egiten dudala inauteriten esango nuke parranda giroa behintzat egunez, gau ez baino, gaua ez zait gehiegi luzatzen, akaso ostegunean edo bai, baina igandean eta astelenean, eta bueno, eguna goiz hasten da, eta egun oso aprobetxatuta, ez naiz erretira txarrik egiteko, baina astearteak izaten du, gaur bai edo ez. Eta badakite Tolosarrok oso kutxuna duzuela asteartea, eta egun ederra dela, baina gero asteazkenean ere bihar berreskuratu behar da, betiko martxa era bat ofizialki, eta kosta egiten da, eta astearteak izaten du dilema puntu hori niretzat egun ederra da, parrandarako egia da, baina gero gehiagik luzatu ezkero, esaten bezala, deskuidatu ezkero, asteazkenare are gogorrago egiten da, eta oraingoz gorputzaldi hona daukat, asteartik izateko gorputzaldi hona daukat. Atzo, arratsaleko azken orduan, ohiko moduan jangenuen bokari etxo horrek bizia eman zigun, Horrek, beti ematen digu bizia, Bada pixken ere maite duta, Atzo Julen eta biok txaranga giroan atera ginen, eroetxe txarangarekin, eta hori izaten da ez pixket. Egun guztia eta gero momentula oso bat. Bai, eta han urdaiezpiko tortillaren otarteko agertzen direnean izaten da baita ere nola baita ere, ez dakit, aralarren hildako animalio baten bueltan putreak agertzen diren bezala, eskuak eta zaparrakan agertzen dira, eta bizi bilibar izaten da, eta egia da, momentu ederra izaten dela, egun ederra izaten da batzokoa, ederri pasa genuen, bokadillo ere jan genuen, eta gaurkoan besan dute, gorputzaldi polita dauket, eta... Niri beldurria bamaten dit biharko egunak, Noski, ni aurreko baten ere ipatu nuen hemen, ni biharra edotzi, kaixotu egingo naiz, hori badakit, hori idatzita dago. Noitza esan izona. Beti esatzen zait. Goiuri izizaren etxago dezako. Zein da zure maite duta? Nere maite duta da. Sinistu zuen maite duta neukala.
Noski ez, maite dut ez daukat. Beste behin ez begira baino, inauteri giroan doa. Inauterien aurretik hainbat elkartek uste dut lehenengoa ikusi nuela Gasteizen izan zela, eskaera egin zuten, ez jendeari eskatuz ez mozorrotzeko txinatarrez, indioz, eta ez dakit beste hiru adibide jartzen zituzten, ez? Eta aipatzen zuten, arrazakeria kontu bate dagoela hor, eta zuk pentsa dezakezula, mozorrotzen ari zarela, eta zure mozorroak, mozorro bat dela besterik ez, baina egia da, mozorro asko ere ikitzen direla, aurre iritzia arrazisten gainean, ez? Eta hainbat elkartek, gomendio batzuk egiten zituzten, gainera, intersekzionalitatez asko dakien jendeak, eta migranteekin lan egiten duen jendeak, eta benetan zertaz ari den dakien jendeak egiteko gomendioak dira, ez? Eta gero nik ulertzen dut zu egon zaitezkela ados, edo egon pentsatu dezakezula, mozorroak ere mugatzea hori gehiagizkoa da, ez? Ze, hasten bali bagara, ni ezin banaiz txinatarrez mozorrotu, agian beste pertsona hau ez da dira mozorrotu erizainez, ze erizainak ere oso esplotatuta daude, eta ez dakiz zer, eta ez horrelakoak entzuten ditugu. Baina, ez dakiz ze amorrua eman zidan irakurri nuenean, jendeak nola tratatzen duen gaia tuntakeri izugarri bat izango balitzu zela, bere eskubide nagusiak urratzera badatoz edo bagiloazen bezala, eta segurako amorroa sentitu nuen zeiruditzen zait festa dela eta mozorrotzea guztiontzat dela divertigarria, baina iruditzen zait agian zuetzarela konturatzen ari zure mozorroarekin, agian baita ere zapalkuntza bat edatzen ari zarela, eta zapalkuntza bat babesten ari zarela, ez? Eta esaten dizunean pertsona beltz batek, mesedez, ez mozorrotu, Afrikartaz, gainera horrela, Afrikara, ez? Kontinente osoa, dena zaku berean. Ez mozorrotu Afrikartaz, zer gainera mozorrotzen zaren Afrikartaz, zure mozorra izaten da. Aurpegia margotzen duzu, beltzez? Gezurretazko Espainia erraldoiak jartzen dituzu, eta kojin bat sartzen duzu gonazpian ipurdi erraldoi bat egiteko. Eta hori da zure Afrikar mozorroa. Eta gero nik nire egunerokotasunean bizi behar dut nire beltztasuna, eta nire beltztasunak zuekiko sortzen duenarekin bizi behar naiz. Eta ondoriorekin bizi behar naiz. Pertsona beltz batek hori esaten badizu, agian, zuk egin behar duzuna da entzun. Eta hausnartu. Eta gero agian ez duzu jarramonik egingo eta jarrituko duzu mozorroarekin. Baina ez iraindu pertsona hori esanez, ze tontakirikin zatozen nire gana, ez da? Erabat, hori da puntua. Ze uste dutenak ibiliko garela puntu batean edo bestean, beste etnia, talde, edo izaki, ofenditzeko edo behintzat oso eroso ez sentiarazteko mugan, eta ados, gerta daiteke hau. Baina norbaiteko esaten dizunean, behintzat, onartu, agian gaizkiari garela eta ez, erabat kontrako jarrera hartu, eta, agian ez duzu lortuko ideia hau zure buruan barreratzea kolpetik, baina ez duzu kontrako jarrera hartu, eta hor badaukago reakzio zuzenerako txip bat implantatuta denok orokorrean uste dut, hau asko agarratzen da feminismoarekin gizonezkoetan esaterako, lehenengo joera dela, esaterako azareten, eta gauza horiek ez, niri gertatzen beste gizonezko gozatuko azaltzerakoan, pentsa ez zui, ze gertatzen. Eta horrekin ere uste antzeko gaia dela, arizarete. Asko ikasi daiteke, duela urte asko. Duela ia 20 urte. Ez beste, baina duela urte asko, gure lagun artean proposatu genuen, telebistan bazegoen horrelako saio bat, aterako ginela mozorrotuta
nerabe aurdunez, ez? Bazegoen telebistan programa bat, embarazada a los 16, edo horrelako zerbait, eta mozorrotuko gara gu beraiek bezala, ze gaina telebista saio horretan agertzen zirenak bazeukaten oso estilo markatu bat, ez? Txoniak ziren jantzkeran, eta mozorrotuko gara txoniaz, eta gezurtazko triparekin, eta izango gara, gure mozorrotuko izango da embarazada a los 16. Eta ideia horrekin ari ginela, gure inguruko gurasoatek esan zigun, berak lana egiten zuela Donostin osasun mentaleko zentro batean, eta nerabeekin zentro batean, eta berari oso gogorra egiten zaiola gu ikustea berala mozorrotuta, ze berak bere egunerokotasunean tratatzen zuen, batean 15 urterekin aurdunan agertzen ziren neska gazteekin, ez? Ze gainera normalean 15 urterekin aurdu geratzen zarenean ez da izaten ama izan nahi duzulako. Gertatu da nahi gabe, gertatu da bortxaketa baten ondorioz, gertatu da berandu hartu zarata eta ia berandu egi da abortu bat eskatzeko. Eta oso konbertsazio interesgarria ateratzen horretatik guk mozorro gisa planteatzen genuena, pertsona honentzat, zan gogorra, zerbait gogorra, eta etzan zerbait divertigarria, etzan barreragarria, etzan alaia, eta asko ikusi genuen. Bai, zalantzarik gabe, hauzut jarrera korrek izan behar duela, eta oso kontrako jarrera hartzen duela beti, eta... Tira, nik pixket, bokadioaren iroan, eta horrela zazela, eta ez dakite, Iruñako San Ferminetan ere, Iruñarrek edo Naparrek, San Fermin zalek, orokorrean, Euskal Herriko San Fermin zalek, momentikoa, aipatzen dut, nik uste inauterik ere badutela, puntu hori ez, momentiko, oiek, nik irabat maite dut, goizeko lehen orduan atzo, txaranarekin atera aurretik, soziadera joan, xoloa tomatetan, ploplo dabilien hortan, borborren dabilien hortan, bokaio bat ez hiru edo lau, zegoz iristen naiz, horrek gara batean Juanito, soziadeko sukalari sozio mitikoritako baten, arreta piztu edo egunatik bariño berezia dira, ez honek katean jakola, ez? Eta handenak elkarri pintatzen eta ajea ere, ez dakik guk korpia pintatzen dugu paiazuz, eroetxe jartzen dugu horrepegian, eta soziadea horrelako da, eta paiazo pintatze horretan ere, niri pinturak aurpegitik igarotze horretan ere plaza erramaten dit. Ajeak ere laguntzen du. Pinturak ostasun hori izaten eta olako momentu horietan nik uste dut hartzen dugula, ez da inoterik hartzen dutela porro edo zentzu bat, bazkaltzeko momentu hori aipatzen duan ez arratsaleko azken orduko ez da gitu horreaztiko tortilla bokadi hori, denak dauka zerbait eta egia esan nik horrelako momentutxuak maite ditut. Eta gaur ere badakit asko gozatuko dudala, baduelako asteartek ere, pixkat kalea kutsago, ez da igandeko, ez da eromen hori, eta eraberean, goxo bizi daiteke. Beraz, momentutxo hori ere maite dut. Troika kantuarekin, gure txarangarin, ero txarangak, Gara estudio duela urte batzuk grabatu zuen kantu eta disko honekin, egingo ditu urrengo minututxoak entzutxo.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Gure entzuletako batzuk festa giroan ibiliko dira. Akaso, atzoko parrandari buelta manaian edo gaurko egunari heltzeko gogoz ere bai. Goiurik inigoetanik zientzialaren mozorroa janzteak sinesgarritasun handirik izango ez lukeenez, festa usaineko egun hauetan benetako zientziari ere leihoa zabaldu nahi izan diogu. Izortze Santin Euskal Herriko Unibertsitateko doktorea prest daukagu gaurko klaserako eta emakume zientzialariak zenbakietan txostena, Espainiak galdu duen elgorrik gabeko herrialde izendapena eta pankreako minbiziaren balizko sendabide bat izango ditugu izpide. Izortze Santin Gomez, egunon? Kaixo, egunon hori. Zer moduz gara? Nekatuta, baina ondo. Nekatuta, baina ondo. Ez dakit izortze inautegi zalea ote den edo ez edo... Beti izan duna, izpila gustatu zait beti mozorrotzea. Baina azken aldean ez dauka denbora gehiagi mozorrotan pentsatzeko. Eta beti gabintza familiakoak hor bueltak ematen azkenengo momentuan eta edozein gutara ateratzen gara kalera egia esan. Askotan, jendeak esaten du izortze bueltak egin emateak ere ez duela eskorako balizaten, zuk esan duzun azken uneko inspirazio horrekin ateratzen direla askotan mozorrorik onenak. Bazakin eriako benetakoa, azken urtetakoa, baina tira. Kontsuelo gizartuko esaten dezu. Kontu zibili gertaz, duela urte batzuk, inauteria, kotxaia, bukaera, martxo hasiera, Tolosan jende asko mozorrotu zen txinatar zientzialariz, han Wuhanen bazela virus bat eta ze barragarria egoera, eta handik amarragunera, denak etxean, beraz, mozorro egin ere, kontu zibili. Predikzioak esaten dira batzutan. Bueno, ez esan dugu gorkorako hiru puntu edo landuko ditugula, eta horietako lehendabizikoarekin hasiko gara ondo iruditzen bazaizu, zientzia berrikuntza eta Unibertsitate Ministerioak, Espainiako gobernukoak, emakume zientzialariak zenbakietan txostenan argitaratu zuen 2025 urte amaieran, eta horren inguruan hitz egiten hasiko gara. Ondo bat ditzu izortze lehendabizi, eskatuko dizut testuinguru apur bat jartzea zertaz ari garen hizketan, eta lehendabiziko lerro buru edo titular bat eskatuko nizuke. Hau berez da, txosten bat, ministeritzak ateratzen duena, ez banago zigarren edizioa izango litzateke, eta, helburua izaten da, zientzian emakumearen presentziaren diagnostiko bat egitea, ez? Piskat ikustea emakumeen presentzia zenolakoa den, zenolako aurrerapenak eman diren azkenengo urteetan, eta baita ere, gomendio batzuk ematen dituzte, aurrera begira, zenolako arrakalak identifikatu eta arrakala horieri aurre egiteko zenolako neurriak hartu daitezke. Eta, pixka txostenak esaten duena aztertzen edo hasita, ez dakit zortze azken urteetako bilakaeraren inguruan itzengo bagenu, baikorra da, baikorra izateko motiboak badaude edo nola dago kontua? Baikor izateko arrazoiak egon badaude, ez? Zegia da, txosten horretan, parametro ezberdinak aztertzen dituzte, eta onartu behar duzte dela txosten guztia irakurri zederren tapikor ditu, ez? Badakala urpen bat, nahiko ongi dagoela, eta hor kapituloka bestela jartzen dut, eta 6-7 kapitulo egite dituzte, eta hor parametro ezberdinak aztertzen dituzte. Eta oroar, parametro guztiak hobera egin dute. Hala eta guztiz ere, oraindik ere, esan daiteke zientzian berdintasuna dagoela gizon eta emakumeen artean? Ez, realitatea da, zetz. Nioinorra arrakala handiago, hor neurtzen diren parametro ezberdinak, ez? Orduan, positiboki baloratu dezakegu horrerapenak, baina oraindik ere lan handia daukagula egiteko ikus daiteke txostenean. Aztertzen den puntuetako bat bokazioarena da, izortzez eta gerora zientziaren alorrean emakume zientzialariak izateko, lehen da bizikoa bokazio izatea da ez, eta horretara bideratzea da, eta hor ikusten da, 154tik 157 igoera bat izan dela bokazioaren ikuspuntutik, okerrez para gutxi horrela 10 urteko tarte horretan, ez dakit horren inguruan ze balorazio egin daiteken.
Bueno, ez dut uste bokazioan egondan emendioa oso esanguratzua den, ez? Eta nik uste dut egoten igoera hori bai aditzera ematen duela, azkenen urteetan egin den lanketa, ez? Azken urteetan martzan jarria leheno komentatu bezala neska eta emakume zientzialarien nazioarteko eguna, horrek balio du emakume zientzialariei bizibilitatea emateko, eta horren inguruan lanketa oso potenteak egin dira. Hemen Euskal Herrian adibidez, eskola askotan, lehen hezkuntzan, bigarren hezkuntzan, inkizto lanketak egin dira, ez? Azken finean, askotan zientzialarietan pentsatzen dugunean beti gizonezkoak ezatzen zaizkigulako gura, ez? Eta niri gertatu zait, emeekin aktibidadeak egiterakoan, galetzen duzu, eta esaten dizute beti gizonezkoen izenak. Eta emakume bat esaten badi baizute, esaten marikuri, ez? Famatuena dela, aurreratzen dira, ez? Eta azkenen urteetan, unitate didaktikoak garatu dira, eta horren inguruko lanketak egin dira, eta nik uste dut horren emaitzak ikustekoa bian, oraindik ere goizta, baina politika direla ikusten, ez? Aurrekoan kontatu nuen ezagit, hemen kontatu nuen ezagit izortze bat zegoen edo ez, ikusi nuen foro batean, emakume batek galdetzen zuen. Ze mikrofeminismo ekintza egiten dituzue zuen egunerokotasunean, ez? Ideiak behar ditut. Horea, emakume batek galdetzen zuen, eta orduan jendeak ideatzen zuen, batek esaten zuen, eta duela gutxi nahi alkortak ere hori esaten zigun, kaletik zoazenean, zuen emakume zara, eta kaletik zoazenean, eta mutil gazte bat datorrenean paretik, zu ez baztertu, ze bera ez da baztertuko. Orduan, purruste ingo duzu, baina kontua da, bera ere konturatu da dira, berak ere aukera duela mugitzeko, ez? Eta horrelako adibideak zuen, eta emakumetek parten zuen. Nire alabak uste du, osasungintzako profesional guztiak emakumeak direla, ze apropos bilatu dut bere pediatra emakume izan dadin, bere dentista emakume izan dadin, bere podologa emakume izan dadin, eta bere dermatologa ere emakume izan dadin. Eta orduan nire alabari orain arraro egiten zaio gizonezko profesional bat zentzorretan, ez? Mediku bat. Eta hori, etortzit burura guain izortzek aipatzen zuenean, umei galdatzen diogunean, ez? Ze referente etortzit zaizien. Hori bokazioaren aldetik aipatu dugu izortze, eta hurrengo puntuetakoa bada lan arloari dagokiona, eta bokazioarenean aipatu dugu uneko 54tik uneko 57 aldaketa hori edo gehikuntza hori ez dela kaso agian esanguratsuegia, lan arloari dagokionean ikusi duguna da administrazio publikoan, nolabait ere parekidetasun hori edo uneko 50ko kopuru horretara iristen dela, baina enpresa pribatuan Eguneko 31 geratzen dela emakumearen presentzia hori bada adierazgarri xamarra. Oso interesgarria datu hori, gainera gero egiten duzunean azterketa globala, portzentaia asko gutxiagotzen du, enpresa pribatua dauzkagun portzentaiak. Eta azken finean berdintasun politikak implementatzean ikusten asko errazagoa dela administrazio publikoan, unibertsitateetan, ikerketa zentru publikoetan, enpresa pribatuetan baino nor kontseilu bat dagoen, eta haiek erabakitzen dute zenolako politikak implementat, ez? Kuriosa da, datua, nik uste dut horre, neurriak hartu daitezkela publikotasunetik, instituzio publikoetatik, enpresa horieri nolabait behartzeko, berdintasunaren aldeko neurriak hartzea. Enpresa asko, diru laguntza publikoak jasotzen dituzte, agian, diru publiko horiek jasotzeko, berdintasun plan bat ekibarko lukete, ratio batzuk errespetatu beharko lituzkete beraien postu gorenetan, eta abareta, ez? Orduan ere, nik uste lanketa egin daitekela bai. Zentzu horretan, izortzez, garbi dago, sektore publikotik eskuartze horiek egin daitezkeela, ez da egite, eta kaso galdera potolo egia edo da, baina kasu horretan nork izango luke esaten dena zartaginak irtenetik helduta esan edo sektore publikoak behartu dezake sektore pribatuko enpresek edo sektore pribatuko enpresek ere badituzte nolabait ere tresnak, administrazio publikoa nolabait ere geldiarazteko eta esateko polikiz guk hemen ere gure nahi egin dezakegu. Nola ikusten da eztabaida hori?
komplexua da, ez? Eta ez daukat erantzun bat, hori esan behar dizut. Deno dakigu zer den sektore pribatua eta zorroako poterea dakan, ez? Eta horrela, beste dozein arlotan bezala, suposatzen dut presioak egin zizkela honetan ere. Gero ikusiko ditugu, enpresa horien logotipoak eta more kolorearekin martxoaren 8 eta azaroaren 25, baina gero, zenbakiak hortxe daude, zenbakiak objektiboak dira, eta gero zenbaki horien bueltan egiten diren irakurketek ere askotan, zenbakien nolakotasun hori ikusi ez dut ere, bestelakotarako aukera gehi ikusten, beraz, hortxe, sektore publikoan esan dugu, 50% kopuru hori bai, baina sektore pribatuan 21%koa izango litzatekela. Hirugarren kapitulu bat izortzen nolabait ere, ikerketari dagokion, ikerketa karrera delako hori, eta gero, postu garrantzitsua edo goiko postuetako presentzia hori, eta horre, zenbakiek bere kasa hitz egiten dute, esaten dena, ikerketa honetan markatu, esaten dena da, goiko postuetara iristeko kasu horietan, zenbatekoa edo portzentaia jeitsi egin dela azken 5 urteetan, emakumeak goiko postuetara iristea jeitsi egin dela azken 5 urteetan. Hori komentatzen da, eta, ez dakit jeitsi da, baina ez dakit ere zangarria hoten, ez? Hemen berri ere ikusten duguna da, artazia grafikoa ditzen dugu, ez? Ibidide zientifiko da akademikoaren hasieran, emakumeak askotan gizonak baino gehiago izaten dira, ez? Baina ibidide akademiko eta zientifiko horretan aurrera egin ahala, grafikoak artazia forma hartzen du, eta orduan, gizonezkoak izten dira postu horretara, eta emakumeak ez? Egia da, horarrakala gutxiago egin dela, baina oraindik ere berdintasuna ez dago indik inora, ez? Eta niri atentzioa deitu didana izan da, esaten dutela, murrizpen hori horrela jarraitu ezkero, 15 urteetan berdintasuna lortuko da, ez? Postu goren horietan. Baina gero dago datu bat, niri piztia eta riana, ez? Eta da, arlo feminizatuenetan ez dela horrela izango. Hau da, adibidez, zientzia da arlo bat nahiko feminizatu. Hor esan dute, postu gorenetan berdintasunara iristeko 25 urteko estimazioa egiten dute, 15koa izan beharrean, eta osasun zientzietan 55 urtetakoa. Eta horrek, ez dakit benetan hor zen olako irakurketa egin, ez? Hori bai dela kuriosa. Pila bat ari dira lanean, baina postu horietara iristeko askoz denbora gehiago pasa beharko du beste arlo batzuetan baino. Eta kuriosoa iruditu zait. Argi dagoena da izortze, datuak erakusten dutela, alor batzuetan behintzat, ari dela, egoerak joan beharko luken bideoietarako bidea egiten, ez eta oraindik ere urruti dagoen, garbi dagoena da, aldeko joera erakusten duten datu horiek oraindik ere asko hobetu behar direla eta zentzu horretan asko ari dela egiten, baina oraindik ere asko dagoela egiteko alde guztietatik. Garbi bai, eta, pizkat nahi baduzu hori bat ematearen, hartu alko genituzke hor txostenean ematen diren gomendioak. Eta gomendioak azkenean ez dialat, eske badakigu zein formula, esan nahi dut. Eta oso modu orokorrean ematen dira gomendioak, ez? Egin behar dena da, berdintasunaren aldeko politika implementatu bai, eta goiurik lehen aipatu duenaren bidean, referentziak bilatu emakumezkoa eta pedagogia egin txikienekin, azken finean txikien nagusiak izaterakoan, barnera eta izateko benetan, garrantzitsua dela zientzia, eta beste arlo guztietan, ematen eta gizonezkoen arteko berdintasunaria. Eta egon adi, trampa edo ziria sartu nahi digutenean, ze askotan horrelako datuetan irakurtzen dugu, eta lehenengo irakurtaldi batean esaten duzu, posteko ze arrazoia ez, postu egingo gara, emakume gehiago aurten, ez dakit ze zientzia jardunaldian, baina gero ikusten duzu zientzia jardunaldi horren antolakuntzan, ez dagoela emakume bakar bat ere, eta batzutan, badago hemen, hori lehen Julenek aipatzen zuen baita kolore morea martxoaren 8an logoan, eta horrelako trampatxoak egiten dizkigute, eta horre ere, beti dauzkagu jantzita, baina eta horreko morekin adi begiratu, ze
joko olimpikoetan gertatzen da, ez? Orain ere bolo-bolo, eskia, snowa, gero udarako joko olimpikoak Pariseko jokoetan saldu ziguten joko feministenak zirela, ez? Ze partaideen kirolarien 50% emakumea zen eta 50% gizonezkoa. Baina gero joko olimpikoak antolatzen dituen erakundearen Komite Olimpiko Internazional edo horretan emakumeen presentzia anekdotikoa zen. Beraz, bai gero kirolariak hor pistan emakume gehiago daude joko olimpikoen edizio honetan, baina erabakiak ez dituzte emakume hartu eta hori ere, merezi du begirada kritiko bat horrek ere. Zalantz izpirik gabeko Juri horre esaten dena alfombrari astin ondi bat eman beharra dago, hor alfombrazpian dagoen jende mordoa paretik endu behar da, eta hori egiten jarraitu beharra dago, zalantza izpirik gabe. Izortze ondo iruditzen baldin bazaizu, bigarren puntura pasako gara, eta emango dugu horra nolabaiteko lerroburu, ez da sentsazionalista edo moduko horietako bat. Munduko Osasun Erakundeak Espainiari elgorririk gabeko herrialde izendapena kendu dio. Ez dakit, lehen aritu gara, duela 6 bat urte gertatu zenaren inguruan, txinatar virusari parrez ari ginen inauteritan eta gero handik 10 egunera etxean sartu gintuzten. Orain ere larritu behar dugu, kezkatu behar dugu, lerroburu honekin? Ez gara kezkatu behar, baina, iztotzagialdi jarraitu beharreko kontua dela, ez? Bederatzi urte irandu du Estatu Espainiarra elgorriko herrialde gisa. Txertaketa estaldura elgorriaren kontrakoa oso altua da Estatu Espainiarrean, baita Euskal Herrian osoa da, 80-korakoa, eta horrek bai du, azken urtean oso gutxi egon, ez? Baina datu batzuk ematearen, uste dut oso zangarria diela, Estatu Espainiarrean 2023 urtean 7 kasu detektatu ziren. 2024an 227. Eta 2025an 387. Ikusi hor tendentzia oso negatiboa izan da, ez? Eta orduan horrek eraman du osasun erakundeari, izendapen hori kentzea, ez? Larritu ez, baina kontrolatu beharreko zerbait bada, askotan elgorrian prestatzen dugunean, esaten dugu, zukar pixka bat, esan tema, azalean, ez da larria. Eta orokorrean ez da larria izaten. Ez bazara persona zaurgarria, ez bazara ume txiki bat, edo ez bazara haugun dagoen emakume bat. Horietan zaurgarria izanik, larriagoa izan daiteke. Baina badaude kasuak, zeinetan komplikazioak dauden. Eta elgorriak eragin dezake belarrietako infekzioa, gero horrek arazoak portasuna eragin dezakeena, berora, encefalitiza, pneumoniak eragin eta ez da jende izutzen, ez? Baina batzutan hiltzera daitezke pertsona batzuk elgorrian gat. Ez da ohikoena, baina gerta daiteke. Zer da garrantzitsuena hemen? Hori prebenitu daitekela. Hori prebenitu daitekela. Orduan, arazoiek prebenitzeko zein da modua? Badakizuten ni txertoen apologia egiten dela alduan lekuetan, eta daukagu txerto bat oso erabilkorra dena elgorria prebenitzeko. Orduan, imaginarena da, geratzen diren txertatu gabeko pertsona horiek animatu txertatzea. Bai? Segia da, eta hemen eskuturrak beti bezala aprobetsatu da datu, esan ez, importatutako kasu direla, eta bai. Bueno, herrialde txiroetan, txertaketa estaldua txikiagoa da, migrazioa ematen dira, eta importatzen dira kasuak. Baina Estatu Espainiarrean detektatu diren kasu asko, importatuak ez dienak, bertakoen artean emandakoak, esatea, gehien bat zerratu gabeko pertsonetaria. Bai. Hor badago kultibo salda bat, zertatu gabekoen artean, baimentzen duen aizuzen ere horrelako infekzioak gertatzea. Orduan hori da egin behar irakurketa. Beraz, kasu honetan ere, zuk aipatu duzunaren bidetik izortze, garbi dago, txertaketa dela ez, giltzarria eta ez dakigu kopuruak jeitsi edo behintzat aipatu dituzun urtez urteko iguera hoiek lehundu edo gerarazteko bidea.
Hori da bidea. Uneko 80% estatura daukagu gutxi bera, balbura izango biletzateke, uneko era iristen virusari, ate guztiak mozten dizkizu, ez dago pertsonen arteko transmisiorik, eta hori da azken bidea, ez? Eta garrantzitsuena ez da izendapena ukitzea. Garrantzitsuena da, aldik eta jende gehien virusari aurre egiteko txertatuta hori izan behar du gure helburua. Orduan hemen bi gomendio. Bat, txertatu, eta bi, ez egin jaramon euskoin muturari. Hori da. Bi gomendio, kaina. Egunerokotasunean ere hori aplikatu liteken gomendioa da, zalantzarik gabe. 8. puntura egingo dugu, eta kasu honetan, pankreako minbiziaren inguruan aritu behar dugu, ze uste dut, saguetan, minbizia mota hau sendatzeko bidea aurkitu edo gerturatu behintzat egin direla, 3 farmako ezberdinen arteko kombinazioari esker. Bai, eta bueno, suposatzen dut hau ikusiko zen dutela eskenetan, leti guztietan agertu da, eta hemen, bueno, berez ikerketaren datuekin sartu aurretik, nahiko nuke bidali mezu bat, gauzak zuentziarekin komunikatu egin behar diela. Bai, ez da berdina esatea, pankreako minbizia sendatzeko farmako aurkitu dute, bidea aurkitu dute, edo esatea saguetan, hitza oso garrantzitsua da, minbizia sendatzeko tratamendua probatu eta eraginkorra dela ikusi dut, ez? Ze bueno, azkenean gaixoak daude, espektatiba, ez dut esango faltsuak, baina espektatiba batzuk ematen zaizkie, eta bueno, ni gaur bertan irakurri dut artikulu bat, zen familiak, zeniora joan dienak, esatera daukat, aita bat, ama bat, gaixo da ona, eta nahiko nuke entxegu kliniko horretan sartzea. Eta hori da, gertatzen dena, gauzak ez direna behar bezala komunikatzen. Nik baita ere, eskertuko nuke, bai komunikabidei, baita ikertzaileei ere, behar bezala komunikatzea. Pentsatzen dut hor egon dela baita finanziazio kontua, ze entzun dugu baita ere kasu hau ezagun egin denan ez, agertu zenen edabideetan, listeak bazekarren eskaera bat 30 milioi euro behar zirela ikerketarekin jarraitzeko, eta nik jende asko irakurri diot eta sare sozialetan bereziki, pertsona izan, baina nola posible aldundiek, jaurlaritzak, Espainiako gobernuak, ez dakitze famatuk nola posible ez jartzea 30 milioi, honek salbatuko luke dena eta jarriko luke, eta pentsatzen dut finanziazioarekin ere zientzia ministeritza edo zurra izan balin bada horregatik izango zela. Bueno, eta daudelako bestelako ikerketa batzuk ere kontrako minbizia aztertzen dutenak, adibidez immunoterapiaren bidea hor dago, eta hor ere emaitzak oso positiboak lortu dituzte, baina gertatzen denaz direla, dietan agertu eta zaiela gundua eman, bai? Orduan serioak izan behar gara ere, lortzen ditugun emaitzak komunikatzen ditugunean, eta eskatzen ditugun finanziazioa eskatzen dugunean, bai? Ikerketa asko emaitza oso positiboak ematen dituzte, eta, bueno, ikusi behar da, laguntza horiek nola bideratu. Logikoki, nik uste finanziazioa behar duela, ezken nukela egon behar eskatzen dirua jendeari, doantzak egiteko, hori ni horren alde nago, bueno, uste dut, hori, emaitzak zuhurtziak aztertu behar dira. Bai. Eta nahi batzua aztertzen dizkiet pixka zer dan aurkiten dutena jendeak ulertzeko. Oso. Bueno, beraiek daukate sagu eredu bat, sagu eredu hori immunodeprimitua dago, sistema itzaldia bezalaka, eta horietan sartzen dute gizakietatik hartutako kontrako minbizia. Bai, eta hori da beraien eredua. Eta normalean, kontrako minbizi uneko 80 edo dator karraz deitzen deneko gene baten ematen den mutazioa. Bai, karrazkeneak kontrolatzen du proteina bat, zeluren hazkuntza eta zatiketa kontrolatzen duena. Orduan mutazioa daukagunean, zer da gertatzen dena zelulak kontrol gabe zatitzen diela eta tumoreak sortzen dira. Bai?
Orduan, talde honek egin duena izan da, karras gene horren kontrako farmakoak erabili, orain arte erabili izan direna experimentalki aurretik, baina ikusi da, azkenean erresistentzia garatzen duela tumoreak. Orduan beraik egin dutena da, hiru farmako ezberdin kombinatu, karras horren akzioak 3 puntu ezberdinetan inhibitzeko. Bai? Eta lortu duten zuzen ere izan da, maitza oso interesgarria lortu dute tumorea eliminatzea, desagertaraztea, eta gainera hori modu iraunkorrean mantentzea. Bai? Eredu zaguetan egiten dan esperimentu bat. Bai? Zaguak eta bizakiak ez da gauza bera, eta zaguetan oso ondo funtzionatzen duen zerbaitek ez du ondo funtzionatzen gizakietan. Bai? Orduan oraindik ere ikerketa asko falta da ikusteko hori benetan gizakietan bideragarria ote den, eraginkorra ote den, eta baita ere ea seguro ote den. Hiru farmako ezberdin elkartzen, eta horrek fizitate bat. Orduan horregatik esaten dut, emaitzak oso interesgarriak diela, baina, perspektibarekin nolabait analizatu behar diela. Goi zulen esan duzunaren bidetik duela egun batzuk, Espainiako telebista kate bateko kazetari ezagun bat ikusten nuen, zuk esan duzun hori bera errepikatzen da. Nola da posible Espainiako gobernuak ez izatea 30 milioi honetara bideratzeko eta mezu hori ari da zabaltzen eta, horiek ez dute ezertan mesederik egiten. Gainera askotan, mezu horiek izaten dira, nola da posible honetarako bai eta honetarako ez. Kendu, 30 milioi hemendik, honi jarri behar dizkio. Esango dizut, kazetaria hori esaten ari zen bitartean, pantailan, badakizu zer irudiak ari ziren ematen? La revuelta programako irudiak ari ziren ematen. Bai. Gehientxoen esan da dagoela, izortze zuke esan duen horretan egin behar delako azpimarra. Hau horrein ere, hauetan egin den ikerketa da esperimentuko bat delako, eta honek horrein ere, aurrera begira, gizakengan maitzak emango baldin baditu, bideo soluzioa daukarako egiteko. Bai, gertzailea berak, barbazik esan du, hiru urtetan ja, izakietan batzeko moduan egongo diela. Baina, esperientziak esaten digu, askotan 10 urteko epetxoa hor dagoela, ez? Segun kliniko bat ez da, normalean ez da egiten egun batetik bestera, fase ezberdina ditu, eta gauza asko kontrolatu. Orduan denbora pasako da. Eta esan duzutenaren harira gauza bat komentatu nahiko. Imaginatu zuten, ikertzaile guztiok aterako bagina telebistan, prime time programa batean, gure ikerketarako dirua eskatzen, eta esaten, eske gobernuak nola ez dizkite maten joi. Eske gobernuak hartu behar ditu dituen ikerketa proiektuak, eta modu kritikoan aztertu zenolako maitza lortu dien, zer da proposatzen duzuna, eta ebaluazio baten arabera egiten dira, iruganak. Zer bestere imaginatu izango litzateke, haber nora ateratzen da gehien telebistan, eta ez da posible, ez. Bai, ala da, baina tira, komunikabideetan eta alor politiko batzutan mailan non dagoen ikusita horrelako gauzek ere, zoritxarrez ez gaituzte, harritzen dut uste ez gaituzte larrituko golara batean mintzat. Izortze, aipatu ditu Uruguayen inguruan edo ez dakit beste zerbait egitu nahiko tezen nuken 4 urtetik? Nik uste nahiko zatua geratu dela, ez? Horrekin nahikoa, ez haituzte txoratu nahi. Guen jotik eta gabiltza eta gure burmuinak ere bapur bat nolabait ralentizatuta dabiltza egun hauetan, baina txira gaurkoan ere gauzak oso argi geratu zaizkigu, eta ondo iruditzen bazaizu Izortze, honetan txe utziko dugu gaurkoa, eskerrik asko gaur ere gurean izateagatik, eta aste batzuk barru, izango dugu berriz elkarren berri. Bai, eskerrik asko eta ondo pasa. Eta guk entzuleak, begira, utziko ditugu, Jan Newsletter taldeak, emakumeak zientzian proiekturako egindako kanta entzuten, zedo lorte batzuk egin zuen, ertzak izeneko abesti bat, gaiarekin lotura duena nosi, eta proposa dela, orain, Izortzek aipatu dituen gauzei amaiera borobila emateko. Oso ondo. Zata bizigune Batzun xilune Beste nutxune Zerkin saldurik geune
Eta argitzeak zabaltzen ditu bidea. Muga gureak, da zuen usteak, usteak, usteak. Keep calm and bigarren kafea. Zederra den itzultzea, utzi dazu kontatzen. Korapiloak bata bestearen atzetik kateatzen direnari mataza bat eratu duke Iribar Elizegik erleen azken ziztada eleberrian. Orainaren eta iraganaren arteko uztarketa bat. Misterioa, atzera kontaketa, 72 ordu eleberrian bere sinadura utzi zuen idazleak eta oraingo honetan esentzia mantendu denarren beste dimentsio batera eramandu kontakizuna. Hori bai, Getaria inguruak dotore asko erakutsi eta deskribatu dizkigu orain ere, naiz eta hemendik aurrera kaso, liburua irakurri eta Getaria inguruko txakoleindigi eta masti inguruetan pasieran dabilenak ingurura gehiago begiratzeko joera izango duen badazpada ere. Bigarren lan honen inguruan aritzeko, gonbidatu dugu egile bera bigarren kafera. Kepa Iribar Elizegi, egun honetan ongi etorri. Egunon. Zer moduz gara? Ba ondo, esan ondo gustora. Bueno, Kepa, laster sartuko gara liburuan, baina gonbidatu guztiei galdera batzuk egiten dizkigu hasieran. Aurrekoan izan zinenan ez du guzti galdera hauek egin genizkizunik, geroko kontuak dira, eta galdera horiek Oiurik egingo dizkizu. Hau ondo. Bida, nik egingo dituz bi galdera eta zuk aukeratu egin behar duzu bietako bat. Vale. Gu konformatzen gara bakarrarekin. Lehenengo galdera da. Irudikatu orain etortzen dela zinema zuzendari bat eta esaten dizu, zure bizitzari buruzko pelikula egingo dut, baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Konta ezaket soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Etapa hori izan daiteke laburragoa, luzixegoa, baina etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori, galderetako bat. Eta bigarren galdera laburragoa da, ea nola irudikatzen duzun, edo nola gustatuko litzaizuken behintzat izatea zure funerala, zure hileta. Beraz, esan bezala, biak bota ditugu, pelikularena eta hiletarena, eta zuk aukeratu bietako zein erantzun. Ba, bigarren aukeratuko duz. Ez dakit ze pelikula klase egin daiteke nire bizitzarekin edo nire bizitzaren zati batekin, egin daiteke, denarekin egin daiteke, baina ez, kasi bigarren aukeratuko dut. Ez naiz jarri sekula hori pentsatzen, baina nahi nuke izatea hemendik urte desentera, hori azteko, eta, nahi nuke izatea alaia, urte asko bizi ondoren hiltzen denean bat, uste dut badela, kasik, agur esateko momentu bat, baina bizitza ospatzeko momentu bat, heriotzak gazteak eta barroia beste kontu batzuk izaten dira, baina horrela nahi nuke, hemendik urte askora eta alaia izatea, agurra, baina bizitzaren ospakizun bat. Ederra. Ba, esan da geratu da. Eta Kepa, tira pixkanaka liburuan sartzen hasiko gara, baina lehenik eta behin esan dugu bigarren lana dela, 2022ko maiatzean argitaratu zenuen 72 ordu, 3 urte inguru pasaostean bigarren lana etorri da, 72 ordu amaitu zen hartan idazleak oraindik bazuen idazten jarritzeko gose hori edo egin duzu tartetxo bat ez dakit atxeden hartzeko edo? Atxeden handirik ez egia esan, 72 ordu aurrenekoa zen, zeuek aipatu duzu emezela, eta aurrenekoak izaten duen dena nobedade horrekin, ez da, dena zen berria niretzat. Eta ondorio zen nuen bukatu ez nekatuta, ez gogaituta, eta ez antzeko ezer. Eta tarte handirik genuen hartu, maiatzean argitaratu zen, eta behin zurrunbilo hura guztia bukatu zenean, nik udara bukaeran edo hasi nintzen, ze lehenengoa etorri zen apur bat kasualitatez bezala orduan azaldu nuen, ez? Historioa etorri zitzaidan, Elkanoren mundu biraren 500. urte hurren azela eta, baina kasik bera etorri zitzaidan, ez nintzen ni joan bila. Eta bigarren honetan, hala izan da, ez da? 2022ko udara amaiera alde horretara, pentsatu nuen, gustatu zait, prozesu guztia,
eta berriro bizi nahi dut. Beraz, orain historio bat behar dut, orain ninoa historio horren bila. Beraz, maiatzean argitaratu eta udara amaieran edo ja bilak hasi nintzen. Esan duzu, lehendabiziko historia hura nolabait hortzegoen zerbait zela, ez lehorreratzearen bueltako ura, bigarren honetan bila joan zara, eta urrats bat gorare egin duzu, esan dut historia bakarra bilatu beharrean, bat baino gehiago uztartu dituzu. Hori bada ausardia izatea? Bueno, bilak aritu nintzen horretan gai ezberdinak ikusi nituelako, eta gero gai horiek josterako orduan, kako txarteko erokeria etorri zitzaidalako burura, ezta? Eta bila joan nintzen horretan, komunikabidetan, eta albisteak ikusiz eta ikusi nituen 3 gai nagusi, bata zen, gerra, ezta? Gerra, Errusiak Ukraina baditu zuen eta hor ikusi nuen gai nagusi bat gerra, gero migranten egoera etorri zitzaidan burura, bidazoan itotako 7 migrante, oraindik berri horiek bazabiltzan komunikabidetan, eta beraz, migrantek bizi duten egoera gogor hori ere bai, eta gero hauteskundeak batean eta bestean, eta ultraeskuina gora ikusten nuen. Beraz, 3 gai horiek hartu nituen, gerra, migranteen egoera hori, eta ultraeskuinaren gorakada. Eta horrekin abiatu nintzen, ea zerbait osatzen dudan. Eta, Erleen azken ziztada osatu nuen, 3 gai horiekin, tamalez argitaratu den denbora pasada ez da argitaratzera, baina 3 gai horiek hor jarraitzen dute, eta esango nuke lehen baino okerrago, beraz. Liburua bera, hitzaurre batekin hasten da, esan, nolabait esateko ez dakit, spoiler gehi egiten badu esan, uneren batean moztu behar bada, moztuko dugu, baina hasiera xamarrean, argi ikusten du, irakurleak ikusten du, salto kabiliko garela liburuan, zehar hitzaurre horretan ageri dira, ez 1954ko bidasoako ontzi batean, txalupa batean muga zeharkatze horiek, bere gatoz gaur egungo Getariara gatoz, eta hor pertsonaietako baten, osaba baten historiaren bidetik jartzen gara arian, nolabait esateko, berehala jartzen gaituzu, dantzan bi historien artean. Bai, pentsatu nuen, batetik, berehala nahi nuela, mahai gainean jarri zer jorratuko nuen gero liburuan, ezta? Eta batetik zeuk esan bezala, demoran atzera eta aurrera dabilen ez historioa, atzean azten da, legia 54ko kontu batekin azten da, eta hor ja ikusten dugu gaietako bat, ezta? Gerra ikusten da hor, eta gero berehala salto gaur egunera, eta Getarian, migrante baten, baiketarekin azten da, eta hori ere nahi nuen, ezta, berehala izatea gertaera bortitz bat. Eta ja horrekin abiatzea novela. 62 orduk bere erritmoa zeukan. Eta zen atzera kontaketa baten erritmoa. Beraz, azten zen makalago eta gero hartzen zuen abiadura, ezta? Eta oraingoan nahi nuen aurreneko kolpetik, irakurleak gertaera bortitz hori jasotzea, eta hortik ja abiatzea, kasuaren argiketarekin. Azken finean, novela poliziako bada, eta zerbait argitu beharra dago. Esan duzu hasieran, komunikabidetan 2022 buelta hartan ikusitako albiste batzuk izan zirela nolabait ere, txinparte edo piztu zutenak, gerra aipatu duzu, Ukrainako gerra hori aipatu duzu, kasu honetan atzera egin, bigarren mundu gerrara joan, eta hor, Erleen figura hori sortu zu, ez dakit, dokumentatu zarenetik sortutako zerbait izan da, edo bazenuen buruan horrelako zerbait sortzean, nondik atera zitzizun Erleena? Batetik, etorri zitzaidan bigarren mundu gerrarena ia berehala, aipatu ditut 3 gaiak, ez? Gerra eta ultraeskuina 3 gai horien arteko bi horiek bat egiten zuten niretzat bigarren mundu gerran naziekin, ezta? Eta orduan pentsatu nuen, polita litzateke naziak agertzen diren historio bat kontatzea. Horretarako, atzera joan beharra daukat, nazi kontuak aipatzeko, eta bigarren mundu gerrara noa. Eta gauzak horrela kateatzen joaten dira, ezta? Eta bigarren mundu gerra etorri zitzaidan burura, eta ia berehala eskenatoki etorri zitzaidan. Dela, Ipar Euskal Herrian, eta gero Landatan, eta dagoen, naziek egin zuten Atlantic Wall erraldoi hori, Norvegiara daiatik hasita, defentsa sistema guzti hori, eta esan nuen, hor kokatu behar dut. Ze beti atentzioa ematen dit, ara joaten naizenean, normalean aisialdian, normalean ondartzara, dauden bunker beldurgarri horiek, ezta? Ja ahaztuta, ja paisaiaren parte, baina, badakigu zer diren, ezta? Eta pixka bat hortik abiatu nintzen, bigarren mundu gerrako kontuekin. Eta, gero Erleen kontu hori etorri zitzaidan, ez dokumentatutako zerbaitetan, etorri egin zitzaidan, izan zitekela talde berezi bat zerbait egiten zuena, eta talde horrek egindako
ekintza lazgarri hoiek, denboran arrastoa utzi eta gaur eguneraino iristea, ezta? Novela guztian dago iraganaren pixua. Pertsonaia askok dute zamaren bat iraganetik datorrena. Eta kasu honetan nabaria, nazi hauek egindako guzti horrek utzitako lorratza, ezta? Aipatu duzu, erleen ekintzak lazgarri bezala aipatu dituzu, nik gordinaren antxiko nioke garbi zenuen gordintasun bortizkeria hori islatu nahi zenuela? Bai, nik uste derrigorra zela. Gainera, nahi nuen desberdindu, gaur egungoa eta iragana, eta iraganekoa nahi nuen sentimendu aldetik kontatu, ezta? Pertsonaietako batek bizi duen sentimenduetatik, eta hori eguneroko moduan, gutun batzuren moduan, eta hor, sartu behar nuen soldadu nazi alemaniar horren larruan, eta horiek egiten zituzten ekintzetan. Eta horretzegoen, gordintasuna kentzerik. Gerrak dauka, gordintasuna, krudelkeria, basakeria, eta egia da, irakurtzeko, bakarrematiak azoko horra egingo zaiola zenbait gauza, baina pentsatzen nuen, gerra erakutsi behar badut, ezin dut erakutsi pixkat goxatuta. Gerra da, gerra, eta ikusten dugu zer gertatzen den, eta orduan bai, garbi izan nuen hasieratik, hau izango da, gordina izango da. Hirugarren puntu bezala aipatu duzu, migrazio krisia, migranten krisiarena, zuzok aipatu duzu, liburuaren hasieran gertatzen dela, baiketa bat, musaren baiketa, musa Lamini laguntzen ari da. Gero, musaren eta migranten bizimoduaren kontakizu moduko bat egiten duzu, hori izan da, migranten krisia novelan islatzeko modua? Bai, hain zuzen ere, gertakari hori, ez da, baiketa horretatik abiatu, eta gero hori erabili, zeuk esan bezala, Mousa da adibide bat, ez da adibide, zehatza esan nahi dut hor kontatzen direnak ez dira pertsona bati zehatze gertatutakoak, dira batean eta bestean irakurri ditudanak, hor daude pertsona askori gertatutakoak bat eginda, ezta? Eta da pixke bat bide eman didana, migrantek bizi duten egoera gogor hori azaltzeko. Beti saiatu naiz errespetu handiz egiten, ze nik irakurri dezaket, entzun dezaket zer bizi duten, baina uste dut ezin dugula ez da hurbildu ere zer sentitzen duten jakitera. Eta pixkat hori islatu nahi izan dut, gure kaleetan gertatzen delako. Pertsonaien inguruan hitz egiten hasitak Aitor Letamendiaren pertsonai ere hor dago, aurrekoan estutu eder bat eman zenion, oraingoan ere atak estuan jarri duzu. Inspektorea? Bai, egia esan, lehenengo amaitu zenean, eta, bigarrengorako gogo hori, ez da, lehen aipatu dudan hori somatu nuenean, ikusten nuen batetik pertsonaia batzuk bazutela, nondik tira egin, eta bazutela oraindik zer eman, ez da, eta bat, Aitor Letamendia da, honek ere bere iraganeko kontuekin eta bar, eta bai, detektibea da, eta beraz estuasunetan jarri dut, berak gutxien espero duen momentuan etortzen zaio estuasuna, beste pertsonaia batzuk ere berreskuratu ditut, baina bai, uste dut Aitorrek badaukala, eta oraindik ere badaukala, horrelako pertsonaia batek ematen duela denboran aurrera jarraitzeko modua, ezta? Batetik da kasu konkretua argitzea, eta bestetik da berak pertsonalki bizi duen egoera, sentimenduak eta bar. Argi zenuen nortzuk jarraituko zuten, aurreko 72 ordutik nortzuk izango ziren jarraituko zutenak? Hasi nintzenean historia osatzen, bai argi nuekoan Aitorre jarraituko zuela, gero Idoia bere laguna ere agertzen da, lehenengo novelan pixu gehiago dauka Idoiak oraingoa baino, eta argi neukan Edurne Rodriguezena, ikusten nuelako, behar nuela batetik, nahi nuelako behintzat, bat ikerketaren zati bat detektibeak eramatea, ez ofiziala esan dezagun, eta gero ertzaintzaren ikerketa ofiziala, ez da erabat ofiziala, baina, polizia bat behar nuela, ez da, hor, polizien kontuak eta kontatzeko. Eta Edurne Rodriguez berreskuratu nuen, azaldu baino ez da egiten kasi 72 orduan, eta oraingoan askoz pixu gehiago, askoz gehiago hartzen du, hori erabaki bat izan zen, Edurneri ikusten nion, baina gero egia da, hau entzun da neukan, noizbait gertatzen zela, baina oraingoan niri gertatu zait, idazten hasi, pixu gehiago emateko asmoarekin idazten hasi,
baina idazketan zehar oraindik pisu gehiago hartzea, berak nik ikustea, eske ematen du, eske Edurnek badauka, Edurneri ere jarri diot, bueno, balako sama bat, ezta, bere lanak irentsikote duen eta bere lanean egunero ikusten dituen basakeria guzti horiek, violentzia guzti horrek, bueno, irentsikote duen alako beldur zera bat bezala badauka, eta beste alde batetik gogorra da bere ikerketan eta gogorra da bere helburua bete nahi horretan eta bar, eta ikusten nuen emango zuela, baina gehiago eman du. Hasieran esan dugu, historia korapilatzea, gustatzen zaizun zerbait dela esan daitekela, pertsonaiak sortzea, erraz sortzen dituzu, pertsonaiak argi ikusten dituzu. Gehiago gustatzen zait. Errazago egiten dut istorio bat sortu, korapilatu, eta gero hori askatzen saiatu, pertsonaietan sakontzea baino. Alegin du naiz, eta uste dut, lehenengoa baino sakonago daudela hemen, baina gehiago kostatzen den zerbait da, niri behintzat. Ez dakit, asko aldatzen dira, hasieran pertsonaia bat burure etortzen zaizunean, hau alako izango da, alako ezaugarriak izango ditu, edo egingo du, gero bilakaera izaten dute? Batzutan bai, istorio berak, karo, zuk istorio orokorra sortzen duzu buruan, ezta? Nik bintzatala egiten du, istorio orokorra sortu buruan, eta gako nagusiak pentsatu hasieratik amaieraraino, gero bide hori guztia egin behar duzu, ez da hori dena zuk buruan pentsatu zuen hori josi egin behar duzu, eta josterako orduan, egia da batzutan pertsonaiak aldatu egiten direla, zuk uste baino, gehiago ematen dutela, edo gutxiago, edo ezberdin, zuk pentsatu duzunaren ezberdin jokatzea komeni zaizula istorioak izan dezan logika bat. Liburuko pasartetako bat, liburuaren zatietako bat, bada eguneroko bat, Erleen soldadu horietako baten eguneroko bat, Johannes soldaduaren egunerokoa, egunerokori idaztea erraza izan da, beste erregistroa da, beste modu bat ere idatzitakoa da, eroso sentitu zara egunerokori idazten? Bai, baina kosta egin zait. Kosta egin zait batetik hori idaztea eta bestetik bestearekin uztartzea. Hasieran hasi nintzen, xalo hasi nintzen, liburua joango den bezala hasiko naiz idazten. Zati bat gaur egun, zati bat iraganean, hori oso pisutsu egiten zitzaidan, eta ikusten nuela aurrera egiten, zeuk esan bezala, erregistro aldaketa da. Lehen pertsona dago, 54 kontuak daude, norbere sentimendu daude, eta gero gaur egunekoa 3. pertsona, eta koste egiten zitzaidan. Eta azkenen erabaki nuen, egitea, idatziko dute eguneroko dena, hasieratik bukaeraraino, eta gero joango naiz txertatzen, bestea idazten dudanean. Eta ez dakit kosta, baina izan da akaso lan gehien eman didana, esan dudanagatik, ez da, direlako aspaldiko kontuak, beraz hor irakurri dut, dokumentalak ikusi ditut, detaile txikiek askotan, irakurlea nik uste dut gehiago lotzen dutelako historiora, ez dakit, erabiltzen zuten armaren izena, eta horrelako kontu detaile txikiak, dokumentaletatik eta atera ditut, eta gero, ariketa egitea, jarriko naiz, ura banintz bezala, eta gerran. Gerra batean zer sentitzen den, eta gainera bilakaera badago, garapen badago, ez da berdina lehen idatzietan sentitzen duena, pentsatzen duena, eta azkenengoetan sentitzen duena eta pentsatzen duena. Beraz, izan da ariketa interesgarria eta aberazgarria. Pertsonaia horre gaineraz nolabait ere, aurre zaman moduko bat ere badara maz, nolabait esategatik, lagunari jarraika edo lagunari ez esategatik joan zen, gudara? Erdi derrigortuta. Doa Bigarren Mundu Gerra horretara, erdi derrigortuta, etxean ala esan diotelako, laguna duelako, joan nahi duen bat, ark bai, joan nahi du, eta erdi derrigortuta doa, badoa baita ere arrotasun puntu batekin, nire aberria, Alemania lagunduko dut, eta bar, baina erdi derrigortuta doa, eta gero gaineran aurkitzen duena, gerran aurkitzen duena, ez da akaso berak espero duena, eta horrek guztiak eragiten dio batetik gatazka bat, barne gatazka bat, eta gero kanpoko gatazka bat lagunarekin eragiten dio baita ere. Deskribapenak, lekuena, pertsonaienak aipatu ditugu, baina lekuak ere, deskribapen oso zehatzekin daude, hori kasi izan daiteke idazlearen sinadura ere badela. Nik uste dela niri irakurle naizelako idazten dut hori lehenik eta behin, eta irakurtzen dudanean gustatzen zait. Gustatzen zait
lekuan kokatzea, ezta? Sentitzea lekuan nagoela deskribapenen bitartez, eta ahalegintzen naiz gauza bera egiten. Gero uste dut badagoela, inbeste urte kirol kazetaritzan eta erretransmisioetan jardutearen zera bat, ezta? Ohitu gara ja ikusten duguna kontatzen entzulek ikus dezaten neurri batean, eta horregaiti dago hainbesteko deskribapena, eta bai, eske gustora egoten naiz deskribapen horiek osatzen. Leku ezaguna dira, gainera, joaten naiz, begiratzen dut, saiatzen naiz ondo agertzen hori, eta bai, bada, jendeak eskertzen duen gauza bat, eskertu didaten gauza bat, eta bada, nik neuk eskertzen dudan gauza bat, egiterak orduan gozagarri delako. 62 ordu, ezinbestean Getarian kokatua behartzuen izan, Elkanoren lehorreratzearen inguruan delako, honek ez zuen zertan, berez Getarian kokatu, baina auto hori egin duzu? Bai, etzen derrigorra, kasu honetan egia da, etzen derrigorra. Historio bera kokagenezake beste toki batean lasai asko. Baina bai, auto egin dut, batetik, pertsonaia batzuk berreskuratu ditu delako lehen esan bezala, eta pertsonaia horiek lehenengoan Getarian kokatzen genituen, pentsatu dut, bigarrengoan ere bai, pertsonaiei ikusten nien bezala bazutela oraindik zer eman, paisaiari ere, tokiari ere ikusten nion, lehenengoan oso herrian, kale nagusian eta orain pixka bat hortik aterata ere bai, pixka bat landa ere mure eraman da, txakolindegiak, maaztiak, itsasoa beti, hori nahi gabe eta nahita egiten dudan zerbait da, eta egia esan ikusten diot oraindik ere, bai, badauka toki, ez dakit, nik zer esango du, ni horkoa naiz, eta gustatzen zait, baina badauka, toki guztia daukate egia esan, historio bat kokatzea daukazu, nik uste kasik edozein tokitan, lehengoan herriko batek esan zidan, ja atera beharko duk Getariatik, ez? Eta esan nion, igual bai eta igual, ez? Zentzu horretan, ez dakit, Getariako upategiren bateko kideren bat etorri zaizu, horiek guri fama txarra ekarriko zio, horrelako gauzak gertatzeak, edo batemateko zio lekuz geografiko kokatuta sentitu du bere burua? Momentuz niri esan didatela bintzat, ez. Norbaitek bere etxean arrutu baldin manau, hori ez dakit. Kokapen zehatzak dira, esan nahi dute, horren gertzen diren tokiak oso zehatzak dira, baina egia da fikzioa dela. Egia da, horra gertzen dira benetako upategiak, baina gero gauza larriak gertatzen diren upategi asmatutakoa da, eta, jolas hori da, ez da, azkenean fikzioak ematen duen jolaserako zer hori. Bakarrematek esan dit, zuk lehen esan duzuna, orain Santa Barbaratik Getariara paseoan joaterakoan, ja, pixka maaztietara begiratu, egin behar bada espada, eta... For transitxuri bat agertzen bada, argi. Nik uste dut era berean polita dela, irakurri eta gustatu baldin mazaizu, gero paisaia horietara joan ahal izatea. Eta han kokatzea, begira, hemen gertatzen dago eta hemen gertatzen da beste ura. Palare, ez balin badira sarretu arbizuko arakinak, Jon Arretxerekin. Hori ere egia da. Dena... Ura kasi larriagoa. Hori larriagoa. Hori ere egia da. Kepa, eskuartan daukagu, hementsa daukagu liburua, azalari buruz galdetu nahi dizut, aingura bat ikusten da, hondartza batean, urrertzean, eta nahiko, esaten den moduan, desaperzibido pasatzen dena da, kasi azal adinako edo azala baina ondio goden esbastika hori. Bai, eta azal hori zen nik nahi nuen azala. Historio bat sortzen ari naizen bitartean lehenengoan gertatu zitzaidan eta oraingoan ere bai. Nik azala bai, ikusten duz nik ze azal nahi dudan. Eta kasu honetan lehenengoan etzegoen momentuan propio egiterik, lehorreratzeko irudi bazen, eta lehorreratzea, ez genuen propio horretarako egingo, ez da. Baina kasu honetan bai, nik ikusten nuen gaztetape hondartza, gero historio barruan gertatzen dena ere gaztetape hondartzan gertatzen da, eta ikusten nuen nahi nuela aingure bat gaztetape hondartzan eta bar. Eta 2024ko iraila edo izango zen, entzun nuen, irratian edo entzun nuen, azken 20 urteetako marearik bizienak izango genituela, ez dakit, Bizpahiru egunetan. Eta deitu nion, Beñat Gereka argazkilari lagunari, eta esan nion Beñat, marea behean nahi nuen, atzean Zaranton mendi ikusteko eta bar, eta esan nion joan beharra zaukagu. Eta aingura bat hartu, gaztetape hondartzara joan, eta nibili ginen biok, ark niri esaten zidan jarrizak orkepa aingura, eta berak argazkiak atera, eta guain han jarriko diu, eta horrela ibili ginen goizean, eta gero probak egiten jolasean, esan nion jarrizak ez bastika bat.
eta jarri zuen erdian txiki bat. Eta esan nion ez, baina handiagoa jarri. Eta jarri zuen handiagoa, baina oraindik ere barruan bezala, eta zen, atera margenetatik eta egin handia. Eta horrela, proba horrekin, gustora gelditu nintzen, gero Ereinekoei proposatu, Ereinekoek azkenean Ereineko Asier Beltzak egindako azala da, esbastikak nola eta non jarri eta bar, eta badauka, ezta? Nik uste du badaukala, liburuak berak ematen duen mezua da azkenean, ezta? Da toki eder bat, eguraldi aparta, hondartza, zoragarri, zerua urdin, baina esbastika handi bat egin zeuk esan bezala, ikusten da, baina ez da ikusten. Hain da hundia, kasik ez dela ikusten. Hain da hundia, baina gardena da, ez da ikusten, baina da pixka bat, liburuak adierazi nahi duenetako ideietako bat ez, horixe, hementxe gaudela, hondartzan, lasai, tolosan, kalean, ondo, baina esbastika hor dago. Eta hemen ere, gure artean ere, gero eta handiago ageri da. Bai, dena esaten. Hasita, kepa esan du, hasieratik ari gara esaten, historia korapilatzen, arimatazabal korapilatzen joan zarela, korapilak egitea erraza da, onaino esatea erraza da? Gero unire ematean askatu behar delako, korapilo hori, askatu edo erremate bat eman behar zaiolako? Eman behar zaio, eta batzutan erraza da eta bestetan koste egiten da, eta batzutan ezin duzu joan hasieran pentsatu zenuen bide horretatik, eta beste bide batzuk hartu behar dituzu, baina hori da azkenean ni behintzat idazteko prozesu horren jolasaren parte bezala da, ezta? Buruan gauza bat pentsatzen duzu, gero idazten hasten zarat, ez, hau ezin da, ze lehen esan dut ez dakiz zer, eta beraz, jolasaren parte da, niretzat, eta lehen esan dudan bezala nik idazten hasi horretik historioa buruan asko erabiltzen dut, bulta asko ematen dizkiot, eta gero idazten azten ezenen ja gutxi gora berako krokisa eginda daukat, bide horria eginda daukat, egia da, ala ere aldatzen joaten dela, lehen esan bezala, suertatzen direlako oztopoak, edo, etortzen direlako makuluak laguntza ezusteko tokietan. Onaino esatea, nik, ez dakit, historia osatu dut, idatzi dut, eta horrela gelditu zait. Ez du nire burua, frenatu beharrik izan. Musikak ere presentzia badu, liburua da, baina musikak presentzia badu, eta modu ezberdinetan gainera. Ez dakit, liburu ireki orduko ikusten dituzu, abesti batzuen letra zati batzuk, gero alako abesti entzuten ari dira ere, entzuten den esaten hasita, zure gustuak ere horre ikusi daitezkela uste dut, eta gero letra zatiak liburuan bertan, testuan bertan ere txertatu dituzu. Bai, egia esan, hasieran, mezu batzuk, ezta, mezu zehatz batzuk, liburua nondi nora joango den, edo ze ideia zabaldu nahi dituen, kanta bidez, ezta, edo kanta zati bidez, zeuk esan bezala. Gero, bai, egia da musika asko entzuten da, liburuan zehar, eta egia da, asko direla niri gustatzen zaizkidanak denak, ez? Baina asko badira niri gustatzen zaizkidanak. Batzuk letra zatiekin, beste batzutan aipatu baino ez? Irratian alako kanta jartzen ari dira, eta bar. Eta, ez dakit, musika niri bizitzaren parte ere bada, jende askoren anoski. Eta beraz, liburuarena ere baita. Gero zuk esan duzuna, hori, adibidez, lehen esan dut, makuluak etortzen dira laguntzak, ez da, ustekabean. Eta adibidez, hori gertatu zitzaidan, momentu batean idazten dut, Aitor Jeiki da, Leiotik begiratu du, eta laino ilunak ikusi ditu, idatzi nuen. Eta idatzi orduko, buruan, hasi zitzaidan delirium kantari, laino ilunak ikusten, goizean goizo zeruan, eta horrelaxe idatzi nuen, eta pentsatu nuen, abegira ze polita. Irakurtzen duenak delirium ezagutzen badu, egingo dio txak, alako, ez dakit, puntua emango dio, ez da? Ezagutzen ez duenak, holaxe irakurreko du. Eta hori nahi gabe etorri zitzaidan, eta gero badaude beste pare bat, baina naita jarritakoak era horretan, esan nahi dut, ez? Hondarribian gertatzen den zenetako batean, Sorotan Bele agertzen da, gero Julio Kagetaren beste zatitxo bat agertzen da, eta oso gustora. Josino Etxeberriari esan zireon, aldez aurretik presentzia izango zuela? Ez nion ez errezan. Irakurri du? Uste dut oraindik ez. Badaki, lankide batek esan zion. Igone Urtaza gure lankidea aurkezpenera joan zen, eta esan zion, Joseina, agertu egiten zara. Arte zuen gaizki hartuko. Agertu bakarrik ez.
Hori da, hori ez nuen esan, baina zuk esaten duzu. Garrantzitsua zara, esango hori da. Garrantzitsua zara, eta bueno, bezarka dodi bat eman zira Joseinak, eta bio gustora. Hor baduzu, kepa, ez dakit, liburua idazten ari zarenean, nolabait ere, konplize edo konfidente sare bat garrantzitsua da, jende horren iritzia garrantzitsua da zuretzat. Bai, oso garrantzitsua da. Idazten ari naizenean baino, izaten da nire lehen idazketa esan dezagun, lehen masterra, bukatzen dudanean jotzen dut haien gana, ez? Lehenengo izaten dira, txekoak dira, horrena Josune emaztea eta Maria Alaba Zaharrera, haiei ematen diet, irakurri, eta bueno, haiek euren ekarpena, eta euren ekarpenetik nik aldaketa txoren bat normalean beti. Eta gero jotzen dut, lehen liburuan jo nuen taldera jotzen dut, batetik, Arantxa Iturbe eta Nekane Peñagarikano lankideen gana, Jolander de los lankide eure ere, herriterra gainera, beti gitariako kontuak eta pixkatu horraztu ditzen, eta gero Gileen Uzandizaga, ertzaina den laguma, eta pixkat beste bere ikuspegi horretatik, eta denen eskutatik pasa ondoren, liburua izaten da beti aberatsago. Beti dagoelako ekarpenen bat, begira, bai, esaten dudana, eta hortik etortzen dira aldaketa gero doa argitaletxera, han ere beste irakurketa bat baino gehiago, eta azkenean, denen artean, liburua nik uste aberatsagoa dela. Eta garrantzitsua da, bakarlana delako idaztea, baina gero badaukazulako beste, ez dakit ez, beste iritzi sorta bat, pixka bat laguntzeko. Eta bizkorra izatea da baita ere, herritar bat sartzea, horrelakoetan, hartara norbaiti herrian gustatzen ez bazaio herriari buruzko zerbait, honek ere bazekin eta argetzian ez zer esan, eta... Ez, batipat da, sentitzen delako alako erantzunkizun berezi bat, ez, esan nahi dut, gustora nabil nire herrian, nire herriko deskribapen horiek egiten, baina hain zuzen nire herria delako, ez dut hankazartze potolorik egin nahi. Ez potolot, ez bestelakoak, ez dut hankazartzerik egin nahi. Eta horretarako, babes puntu bat bada Jonanderrek ere irakurtzea. Spoilerrik egin gabe, Jonander gainera arraunlari izana da, arrauntaldean inortzizu azarretu. Ez da inor. Ez da, ez da inor hortxo txuko du. Momentuan ez da inor azar. Ez da inor. Nidaki dela behintzat. Kiba, pixkanaka bukatzen joan behar dugu, gustora geratu zara? Liburua idatzea gustora geratu zinen, eta orain iritziak jasotzerakoan, zer moduz? Egia esan bai. Egia esan gustora gelditu nintzen idatzi nuenean. Zeuk esan bezala lehenengoa baino, ez dakit, korapilatsuagoa da zentzu askotan, idazterako orduan ala izan da, historioa bera uste dut ala dela, eta nik idatzi nuenean gustora gelditu nintzen. Emaitzarekin gustora gelditu nintzen. Kateatu egin behar du novela poliziako batek uste dut hori derrigorra duela, eta hori uste dut lortzen duela. Beste gauza batzuk ere egin behar ditu, esan dugu ez da, paisaiak erakutsi eta gai sakonak eta garrantzitsua direnak aipatu uste dut egiten duela, eta ni pertsonalki gustura gelditu nintzen. Eta orain jasotzen ari naizen feedbacka ere momentuz ona da. Beti izaten dut presente, gustatu etzaionari gehiago kostako zaiola etortzea eta kepa etzaidak gustatu esatea. Hori ere gustora entzuten dut, eta zergaitik eta bai gustora entzuten da, baina egia da, etorri direnak, gustora irakurri dutela esan didatela, kateatute egon direla, bai, ni gustora nago. Hasieran aipatu dugu, lehendabizikoaren ostean, zuk esan duzu, lehenengoa zela eta oraindik ere gose hori bazenuela, gazteleraz badago, esaera bat esaten duena, bi egiten dituenak hirugarrena ere egiten duela, ez dakit, buruan zerbait badabil, ideiaren bat, historia hori, idazten hasi aurretiko historia hori badabilkizu buruan, nola dago, gauza? Gauza dago, gainera, honek nire esperientzia laburrean, ni neukan 72 orduren esperientzia bakarrik, argitaratze prozesuari buruz, eta hau izan da luzeagoa, ala egokitu delako, argitaletxean ere ala egokitu delako, beraz demora gehiago izan dut, gero jarraitzeko ere, ezta? Eta egia da, gustu hartu dio dela, hori egia da, gustu hartu dio da, historioak sortzeari, pentsatzeari, gero idazteari, eta badaukat zerbait buruan, zerbait idazten ere hasita banago, bi gauza dauzkat buruan batetik, Aitorrek eta Edurnek konpondu beharreko beste korapilo hauetako bat. Baixatu didezu? Badakite. Eta gero beste gauza bat, zerikusirik ez daukana. Novela beltzarekin, zerikusirik ez daukana, eta begire, horrak ere ilusio egiten dit. Beste gauza zerbait, erabat desberdina egitea.
Bueno, Beraz, ez dakit argitaratuko den edo ez dakit idaztea bukatuko duen edo ez, baina ni hor nabil. Guk orengoz galdetu dizuna, zerbait baote dagoen. Badagoela esan duzu, hortik aurrerakoak, egokitzen diren garaian, joango gara argitzen dagokion neurrian. Kepa Iribar Elizegi, Erleen azken ziztadaren egila, eskerrik asko, bigarren kafera bisita egiteagatik, eta aurrerantzean ere, aitzeki ere ematen diguzun, berriz ere gonbidatzeko. Eskerrik asko zuei, saiatuko gara aitzekia jartzen, eta gainera Dire Straits jartzen baldin baduzu piti, beti gustura etorriko naiz. Eskerrik asko. Zuei. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Entzulei esan genizuen Azpeitiako burdindegiaren Euskal Museora etorriko ginela. Eta horregatik gaurkoan ona etorri gara Azpeitiara. Eta zertara? Hemen dauden pieza guzti hauek, erakustera. Eta horregatik Juanjo Olaizolarekin hitz egin dugu, museoaren zuzendaria. Esan bezala, Juanjo Olaizolarekin hitz egingo dugu, eta berak kontatuko dizugu zein den museoaren historia, nondik datorren, trenak ze eragin izan duen Euskal Herrian, ondoren baita kontatuko digu zeintzuk diren museoko pieza berezi batzuk, zein den bere gustokoena, bitxikeria gehiago ere izango ditugu. Juanjo, egunon, lehenik eta behin galdetu nahiko nizuke, nola sortzen den Burdinbidearen Euskal Museoa? Museo sortu zela 1989an. Garai hortan, urte asko ondoren esala ezer gaztau berritzen trenak, aldezan gerra zibilaren aurretik inbertsio oso eskasa egon zen, garai hortan ikusten zen, etorkizunok oso garraio esala, karretera ez da, kotxiak, autopistak, kamioiak eta bar, eta trenan esan egon berrizioa. Orduan, jarraitu zuten martxan, antzineko tren horiek, normalian, berritu egiten diete, gu bezala aldatzen dugu lantzian behin, gure kotxia o gure lavadora ez da, ez egiten berritu, esan dirua berritzeko, eta jarritu zen ibiltzen urte askotan, gehiegi. Orduan, 80 hamarkadan pixkat, hasi zen aldatzen tendentzi hori, ez da, pentsamentu hori. Eta gogoan ikusten, igual karreterak ez dietela garraio egokienak, orduan haindekan inguru giroen respetua, ez oso argi, baina ikusten genuen egunero istripuak, pilaketak eta bar, eta instituziek hasi ziren pentsatzen, pixkat berriro boltatzen trenara. Eta hasi ziren inbertitzen, eta tren berriak erosten, eta retiratu zutenien tren berri horiek, retiratu zutenien antzineko tren horiek, Eusko Jaurlaritzan, garraio zuzendaritzan egon zen, behar dan sensibilitatea konturatzeko, igual, retiratzen zuten tren horiei hasitela bakarri sarrak. Baizik, igual ere, antigua zietela, ondarea ziela, ez da, ondarea bidatu zutela. Askotan, zu gaztea baina nire adekoak, gehienak, seguruzki pentsatzen, gordeban neukin lehengo kotxia, gaur egun klasiko bat izango zen, ez? Ez dugu gordetzen, eta erosten dugu beste bat, eta gero beste bat, baina, zer dut zen, tren horiek klasikoak bihurtu zietela, eta egon behar den sensibilidadea iteko alde batetik inventario bat, eta, zehon sensazioa zerbait zehola, baina jakin behar zen zenbat, ze kalitatezko, ze balore zaukan hori, eta inventario hori egin ondoren, izala miretzen da, 89an, ikusi zen, zehola, altxor bat, egia esan da, altxor bat, ondare bat oso aberatza, oso bariatuta, eta historioskokin, eta erabaki zen museo bat egitea. Eta oain galdetu nahiko nizuke, trenak ze eragin izan duen Euskal Herrian historian zehar? Eragin oso handia, zergatik. Aldatu zun ziero gure gizartea. Izan zen,
gure lehengo komunikabide modernua. Gaur normalena da Azpeitiar bat jutia lasai hemendik Donostia lan eitea o unibertsitateara edo behar den guztira, ezta? Eta bolta egun berdinan. Egiten du 200 urte Azpeitiar bat, segureski bere bizi guztian, ez baziten errapatzen emateko a los tercios de Flandes olakorik, baina bestela bere bizi guztia pasatzen zuen, Azpeiti, Loyola, Azkoiti, bueno, Azkoitira zestuara, ez ditan asko eskurrutiago juten bere bizi guztian, ez? Trena izan zen lehengo garraio bidea demokratizatu zula, bidaiatzia, ibiltzi alde batetik bestea, nahiko merke eta garai hortan oso bizkor. Pentsaben behar dugu, trena baino lehenuo, Donostitik Madrilera behar zenun gutxienez 3 egun. Eta trena jarri zenean jal zenun egin 20 ordutan. Gaur igual farra iten digu ez, 20 ordu Madriletik Donostira jose desastre ez. Abio hartzen duzut ordu batean zaudez ez. Baina 19. mendean hori iraultza handi bat izan zen. Eta ez bakarri jende alzalako mugitu, baizik ere, zeragatik trenen esker sortu zen gure gizarte industriala. Askoak izan dute, pixkat gure iraultza industrialaz izan Bizkaiko meategitan, dako munduko industria guztia berresun Bizkaiko burdina. Baina burdin hori, mineral hori garraiatzeko, behar zen tren bat meategitik, Nervio jerainoan itxarontzietan sartzeko. Behar genuen trenak, fabrikai ere mateko, behar zuten gauza guztik lantzeko, eta gero ere saltzeko. Gainea ere, trena bihurtu zen gure industrian bezero oso garrantzitsua. Gaur igual ez digu harritzen ezer gotia Gipuzkoan egindako trenak, Washingtonen, edo Australian, edo Txinan, edo... Baina trena sortu zenien gure industrientzat izan zen bezero bat oso garrantzitsua. Alto Sornoz egiten zuen Bizkaian railak, lokomotora bako Wilcox, La Naval, Euskalduna, izan zuen ere gure industrientzat garrantzio oso ondia. Eta gaina ere, trenen esker torri zen jende asko kanpotikan. Iraultza industriala baino lehenuo, Euskal Herritik jendea egiten zuen esan emigrau, Ameriketara, eta aberatza egiten ziten. Iraultza industrialen ondoren, jende etortzen gure herritara trenez, Extremaduratikan, Kastillatikan, leku guztitikan, eta gurekin nasta borrazten zuten, eta hola sortu zen gure eguneko gizartea. Bai, oraintxe gogoratu zait, esan dezuna, trenaren gatikan baita etorri zala, jende asko etorri zala kanpotikan, eta gogoratu zait nola gure irakasle batek behin esan zigun, ez baldin banago okerra ondarruan, kanpotarrei esaten ziela trenak ekarritakuk. Bermion. Bermion da? Bale. Bai, Eta ez bakarri hori, pentsa, adibidez, teoria badago, eta badidu dela serioena ez da, trikitrixe iritsizela ere Euskal Herrira, trenen esker. Ez trenen bideiari, baizik trenak etorri ziten eraikitzea Gipuzkoan, norteko trena, Zumarragan, Goierrian, eta beraiek italianetik ekarri zuten pila bat langile, eta beraiek ekarri zuten gauzat hain gurea ez da, trikitrixa bezala. Ez da gurea, kanpokitik etorri zen, eta etorri zen trenaren esker. Eta baita, galdetu nahi nizuke, ea zergatik trenaren historia garrantzitsua den kontatzea Azpeitian, eta ez agian beste edozein herritan baita trena egon dena? Bueno, ez horregatik, baizik, erabeak izan museo jartzia Azpeitin, zergatik lekua zean. Museo guztiak, edo zer gauzako museoak beti dakate leku problemak, ez da? Bueno, kuadro baten daka museo bat, problema bat daka kuadroak ordetzeko, pentsau tren museo bat. Trenak asko zondiago badie, eta ez dena pentsau itxas museo bat, ez da, itxasontzin museo bat, eukitzeko petrolero bat, o portaioi bat, ez da, kriston desastrea. Bueno, orduan, bai gertatu zen, pixkat urte batzu lehenuo, pixkat esan dugun txip aldaketa horren bide hortan ez da, itxi zen Eurolako trena. Gotzen zuna Zumarraga, Azkoiti, Azpeiti, Zestua, Zumaiakin. Hori gertatu zen 86an. Eta orduan, klaro, Azpeitiko geltokia itxi zen, eta Azpeitiko geltokia zan ekosistema ferrobiario txiki bat, ez da, zeratik, normalien, estazioan dago, hori, iristen zea takila, hartzen dezu txartela, NASA, iotzen zea trena, eta kitxo, baina Urlako trena, tren berezi bat zen, zeratik, eraikizun Gipuzkoako diputazioa. Hori izan gauza normala, normalian trenak eraikitzen zuten enpresa pribatuak, ematen ziren konzesioak, gero gertatu den bezala autopistakin, ez da, eta beraiek eraikitzen zuten trenak. Orduan, klaro, tren hau independiente zen, esakan zer ikusirik kostako trenakin, Bilboti Donostira di Juanakin, o norteko trenakin. Eta orduan behar zuen euki, behar zuen guztia,
eiteko trenaren funtzionamendua eta trenaren mantenimentua. Orduan, azpeitin ez bakarrik geltokia, baizik geltokien aurrean dago eraiki txiki bat, zeotela bulegoak, gaur egun da museoen artxiboa eta liburutegia, eta zeoten nominak egiten zuten administratiboak, ez da. Gero ere, eraiki zuten kotxetegiak, gordetzeko hemen trenak, babes eukitzeko, gabez, ez badabiltzate eta babes eukitzeko eurila ez da kien ez guztitzeko. Eta lantegi bat oso interesantea, zeratik gaina mantentu zen 3 urtean zehar aldatu gabe. Eta horren jarraitzen du gaur egun ere, mantentzen dugu funtzionatzen bere motor bakarrakin eta korreak, transmisioekin eta amasei makina herramienta ibiltzen dute hola. Eta gero ere, eraiki zuten azpi zentral bat, zeratik tren hau, kurioso da gaur egun ibiltzen dira lurrunezko makinekin. Baina inauguratu zenean, ibiltzen zen, hasi zen ibiltzen tren elektrikoin. Garai hortan, 1926 hori zen, gaur egun bezala abiaduriko trena ez da, gauza harri-garria trena eskerik botatzia. Eta horren ere hemen zeon azpi zentral hori. Orduan, egia esan da zeon lekua eta gaina, leku hori gaina zieten eraikin oso ederrak, bere historiakin gaina diseinatu zuen Gipuzkoako garai hortako arkitekto bat oso ospetsua, Ramon Cortázar, eta egia esan da, zan leku bat oso egokia hemen jartzeko museo hori. Eta orain, galdetu nahi nizuke, ea, zuretzat, zergatik dan garrantzitsua trenaren historia gordetzea, eta tren hauek gordetzea zergatik? Bueno, saia da hori esplikazia ez da. Baina, ni usteet, gure historia industriala eta gehiago Euskal Herrian eukidun garrantziakin. Gea industria esker. Bestela, ez bazen hemen gertatu 19. mendean iraultza industriala, segurazki jarrituko genuen jaten patata batzuk eta emigratzen, hemendik kanpora, bilatzeko nola bizi, ez da. Orduan, iraultza industriala oso garrantzitsu izan da guretzat, eta industrial ondarean, ni usteet, babestu behar dela, zaindu eta ere azaldu, ezta? Eta ondare industrial hortan, noski, trena garrantzi oso handi eukidu, eta, gaur egun ere dauka, eta espero dugu etorkizunen jarrituko delukitzen. Ordan, jakitzia nundi gatoz, jakitzeko gero noagoaz, ere ni usteet garrantzia dakela. Orain gustatuko litzateke hemen paseotxo bat egitea, pasillo hauetan, eta egin nahiko nuke hemen lehenengo geldialdi bat, ze zuk esan diguzu hau elkarrizketa hasi baino lehen, hau zela hemengo museoko trenik zaharrena. Lokomotora zaharrena da makina hau, dago eraikita 1887an jartzen du bere plaka hortan, egilea jartzen duten bere plakan, eta gaina daka gauza bat berezia eta dagoela eraikita lantegi batean martxan jarrizula Robert Stephenson. Robert Stephenson da, asmatu zuna lurrunezko lokomotora bea eta bere aita George Stephenson. Orduan, pedigri hori daka, ez da, dagoela eraikita trenak, lehengo lokomotora sortu zieten leku berdinean. Egia esan da makina nahiko, gure artean sistrina da, ez da, horien espreso lokomotora erraldoi bat ez, hau bakarri egiten zuen maniobrak Bizkaiko meategietan, esan deguna, ez da, ze lokutura daka meategiak, industria, trenbidea, Bizkaiko meategietan, egon zen urte pila bat lan egiten, bagoiak mineralakin mugitzen alde batetik eta bestea, eta lortu genuen jaso, gero gaina Azpeitiko eskola lantegi eskola bat reparatu zigun, martxan dago, eta gaur egun gaina da Stephenson eraikitako makina zaharrena mundu guztien martxan dagoena. Guztira, zenbat pieza daude hemen? Museoan dakagu gaur egun gutxi gara bera, 70, 80 tren, lokomotorak, kotxeak, bagoiak, automotorrak, tranbiak ere daukagu, gain dakagu troleibus bat ere. Troleibus bat ez diete egizan da trenak, baina nola ez dute inonen jatzen, hemen daukagu ere, eta de hecho da, estatu guztien dagoen troleibus bakarra museo batean, hemen daukagu Azpeitin. Aipatu dituzu, trenaz aparte daudela troleibusak, kotxeak, automotorrak, bagoiak, eta ferrobiariak bagoiak diete sama, merkantziak ere mateko, kotxeak jendea ere mateko. Ez bakarri euskeraz, arderaz, kotxez o vagones, frantzesez, boatur, sartzen duzunien trena, eta jube juteko Parixea, boatur, bost, baina, eta hola, orduan, kotxeak, eta automotorrak ere hau da adibidez, automotorra bat, tranbia bat da, baina automotorra die, lokomotorak barruan ere ematen dutela jendea. Gaur egun gaudena ohitutak ez da. Normalian ja, Bilboko metron o Donostiko topoan,
ez dago lokomotora bat ezberdina eta bere atzean kotxeak, ez da, normalian ja, esaten dira, tren unitateak, eta dana dago, barruan, punta batean dago kabina, eta ja, jendea sartzen da makinistan atzean, eta behian da de motorrak. Baina antzinen, normalean esan eukitzia lokomotora bat, bere motorrekin eta tramalgailu guztiekin ibiltzeko, eta atzean engantzatzen zen 2, 3, 4, 10 o 15 kotxe behar zen guztiak. Eta zuek tren hauek guztiak nola errekuperatzen dituzue, o nola errekuperatzen dituzue? Bueno, denetatik euki dugu, esan dut lehen bezala espinal lokomotora, Stephenson erekizun lokomotora, eskola lantegi bat erreparatu zigu. Beste batzuk, gaur egun dagoen industriakin, kafeen bertan erreparatu dugu tren batzuk. Eta ere bai, Euskotren bere langileek eta bere lantegiak ere konpondu digute hemen daukagun tren batzuk ere bai. Nola izaten da mantenimendu hori tren hauek txukun eta ondo mantentzeko? Bueno, pazientzia askokin, baina goganukin berdezu gaur egun ere tren fabrika bat ez dakala adibidez errikusik kotxe fabrika batekin. Kotxe gaur egun egiten dute Stellantis o Ford o edo norrez montai kate batzuekin, da dela automatizatuta, robotizatuta, ez da, juten bazia Iruñako Volkswagenera, jendea dago, baina ikusten dutela makinak egiten dutela, makina harrigarri batzuk, ez da. Trenak ez, zeti, klaro, Iruñan, Volkswagen Polo, zenba milioi egin dute, denak gutxi gora era igualak. Orduan aldezu egin olako muntaikate bat. Baina trenak, lehengo ABA, Madrid eta Sevilla artean, egin zuten 24 tren. 24 tren egiteko. Eta gaina, kotxe bakoitza baten besteekin ezberdinetako bada, bigarren klasekoa, bestea lehengo klasekoa, bestea restaurantia, ezin dezu muntaikate bat egin. Orduan gaur egun ere trenak egiten diete, alde esan, eskuz. Badakate bere soldadura automatikoak, baina eskuz. Eta hori nahi du esan, langile horiek kualifikatutak tren bat egiteko, ez dutela lan oso ezberdin egiten du 140 o 180 urte konparatuta. Eta orduan, hori asko zerresten du gauzak. Azken finean artesania jarraitzen duzaten tren bat eraikitzia. Eta galdetu nahi nizuke, tokatu altzaizuen noizbaite, tren baten zatiren bat edo piezaren bat berriz ere eraikitzea, ezin zelako hori ja mantendu. Bai, askotan egin behar dugu, kopia hau pieza original, askotan ere falta, zeratik askotan jaso dugun trenak museora, ez diat etorri erretira hori zerbitzutikan eta zuzenean etorri museora, hori izan da arraroena. Normalian trenak jubilatzen zuten, geratzen zuten baztertuta geltoki batean, harri bat eta kristalak apurtu, grafiti bat, ez dakize, latoizko eta brontzesko gauzak bere ala desagertzen ziaten, eta iritsi diete askotan kondizioetan oso txarrak. Orduan, askotan faltazien piezak eta hori dena, egin dugu berriak plan originalakin, edo kopiatzen, azkenean ingenieria inversa ez da, esaten danan bezala, kopiatzen pieza original bat, eta egiten berria kalitate eta material berdinekin. Eta zuk, bakit, normalean, orokorrean, baten batek izaten du hau da nere pieza gustokoena, edo hau da nere gogokoena, zuk baduzu gogokoerik hemen? Baina ni eske pizkarra bera naiz, ni gogokoena da trolebusa. Txikitan ibili nintzen Donostien trolebus horietan, eta estima handia dukat katxarro horri. Eta gainera trolebusek pizkat, ni uste rebindikatu behar dugula. Nahi dugu garraio publikoak, elektrikoak izatia, ez da? Euki genuen, bere garaian, Donostien adibidez trolebusak, Donostiko tranbia konpainia gaur egun debus deitzen da, baina hori da marka komerziala, benetan jarraitzen dizaten legalki konpainia el tranbia de San Sebastián. Eta behar sakaten Leitzaranen ur salto bat, eta horrekin mugitzen zuten Donostiko tranbia guztiek, eta gero Donostiko trolebus guztiek, hori izan ekologikoa. Gero gertzen da, 70 markadan, oain diokan hasieran petroleoa merke zehola, gero etorri zen Jon Kipurkeko gerra eta la krisis del petroleo, baina orduan horiek merkea zehala. Ezio da subentziorik mantentzeko, egiteko zure lanak mantentzeko kable esari hori, eta da, desmantelatu zuten, da jarri zuten bere haien ordez autobus dieselak. Baina trolebusa da autobus elektriko efizientena. Ez du egan behar gaur egun bada de autobus elektrikoa, baina damate gainean ez daki 4-5 tonela da baterienak, ibiltzeko eta larri izten diete eguna bukaeran, indargabe, ez da. Trolebusak, ez dut eman behar bateriak, hori ematen dute oso gutxi, eukitzeko aukera, mosten bada, kale bat ola eukitzeko aukera maniobratzeko, baina enbede 6 tonela da, bakarrik mugiten behar du tonela da bat, eta hori ere nagaitzen da, konsumoan. Eta
aldiere egon ibiltzen 24 ordu problema gabe, entxufatuta da bitartean eta. Orduan garraio sistema oso ona zen, baina hemen ez dago oso, ez dute ondokan ondo ulertzen trolebusen abentaiak. Zenbat bidaiari o bisitari izaten dituzue urte betean? 30.000 luze. Normalean ze perfiletako pertsonak izaten dira, edo taldeak, edo... Bueno, denetatik dago, neguan gehienak taldeak, eskolak, o jubilatuak, o turista taldeak, adibidez, azken gurtetan, Alemanietikan etortzen dira, ez dakizen bat, ez dakiz ergatikan, baina eskursio pila bat, eta bizitatzen den museoa, ibiltzen dira Lurrunezko trenean, eta bar. Eta gero, asteburuetan, udaran eta familiak, gehiena familiak. Ere etortzen diete, mundu guztitikan trensaleak, batzuetan ikusten tipo hundi etorri da, Rusiatikan, o Txinatikan, o ez dakize, eta kurioso da. Eta badakizu zergatikan etortzen den jendea beste herrialdetatikan, edo oraindikan argitu gabeko... Bueno, trensalea badie, zergatik tren, eta batzuetan argituta geratzen ditez, eta batzuetan dakite gu baino gehiago pieza bat ten buruz, eske makina hau bere modelo tankerako bat egon zen Alemanian, eta ni naiz horren sale, eta bueno, kontatzen digute bere historiak, eta hola ere guk ere ikasten dugu, baina, bueno, kurioso da. Eta gero, kanpotik etortzea, askok iparraldetik, frantzitikan, eta hurbil dade, turismoa da egiten inguruan, eta entretzen denean dagoela tren musat, eta gehiena Lurrunezko tren bat martxan dela gure benetako atraktiboa, nahi dute aprobetxa aukera hori, buelta baten bateko, gure aitonak ematen duten bezala, egiten du egun urte. Eta zer eskaintzen da, ikusten dugu trenak daudela hemen gehien bat, baina zer da eskaintzen dena berezik? Esan dezu adibidez batzuk ibili daitezkela Lurrunezko makinan edo? Zer gehiago dago? Bai, zuzen desun bezala, dakagu erakusketa handiena da trenenak. Hemen Euskal Herrian ibilitako trenak. Dakagu pare bat kanpotik ekarrita, baina gehienak hemen ibilita. Gaina, klaro, lehen esan deguna, baino dituta gaude, gotia Euskal Herrian indako trenak mundu guztian. Baina egiten du egun urte hemen esakagun olako industria. Eta alderantziz ekartzen genuen mundu guztitik gure trenak ibiltzeko materiala. Orduan hemen dakagu lokomotorak eraikitak Eskozian, Inglaterran, Frantzian, Belgikan, Alemanian, Estatu Batuetan, Holandan, Suezian, Suizan, aldezu eman esan da munduko trenaren buelta, igerten gabe azpeititikan. Eta orain, amaitzeko, agian egongo da entzuleren bat edo ikusleren bat ez dena inoiz etorri museora. Eta, nola erakarriko dugu entzule hori ona etortzeko, edo esango diogu ona etortzeko, bisitatzeko museoa? Bueno, ni uste nahi badu ezautu gure trenen historia, eta ez bakarrik gure trenen historia, baizik gure herriaren azken gurten historia, trenerekin zer ikusi handia daukala, dala lekunena. Gaina nahi badu ibili, hori, esan dugun bezala, gure aitonak ibiltzen zieten bezala egiten du egun urte, trakete bakin, karbonillakin, lehioak ilozan dira, da gesten dira ez dago aize girotua. Eta ateak eskusi zabalden behar dira. Nahi badu bizi denboran bidai hori, esperientzi hori, eske hemendik 500 kilometro ingurura ez dago olako Lurrunezko tren besterik. Eta, aprobetxa bere tortzia Urlako baiarara, azpeitira, eta ondo jan, ondo pasa, eta disfruta bere Urlako baiararen paisajekin. Eskerrik asko, Juanjo, eta hurrengo batean agian etorreko gara berriz ere. Eskerrik asko. Eta gaurkoan niri egokitu zait saioa agurtzea Azpeitiatik, beraz, bihar arte. Keep calm and bigarren kafea.